1915 inauguratua, Gernika, Ezkabako eta la Cumbre jauregia dauden oroimen leku ofizialen zerrendara pasada. Tokiko merituak egiaztatuta baino gehiago dauden. Zubia 15.000-tik gora lagunek zeharkatu zuten, gehienak euskaldunak 36ko gerra hasi bezain laster. Irun konkistatuta kolpistentzat funtsezko puntua izan zen. Bertan, Gestaporen eskutik Julian Zugazagoitia eta Lluís Companys hartu zituzten eta handik gutxira fusilatu. Gora bera historikoak alde batera utzita, ministerio aginduak ere nabarmentzen du Zubia Espainia Frantziara zabaltzen zuen nazioarteko lehen urratsa izan zela, eta Frantziaren eta Espainiaren arteko lankidetzaren simboloa dela. Dokumentuko 4 orrialdeetan ez dago erreferentzia bakar bat ere Zubi horrek herri bereko bi komunitate ere batu zituela adierazten duena, euskalduna, Espainiar nazionalismo hutsala eta euskal ukazio nazionala eskutik doaz askotan. Frankismo garaian Europa iparraldera etorkizun ekonomiko hobe baten bila Zubi hau zeharkatu zuten milaka pertsonak ere ez dira aipatzen, Gipuzkoako hiribildu bereko emigrazioarekinetik igaro ondoren. Ez dira desberdinak gaur egun Zubi hori beraz zeharkatzen duten migratzaileekin eta iparralderan zuan Santiagokoarekin alderatuta. Izendapenaren albistea positiboa da jakina, baina anzturak argigarriak dira. Memoria ez delako bat, ez da estatikoa ere, izan ere ez du iraganarekin zerikusirik. Gaur egungo eguneroko ariketa da eta horren bidez komunitate batek erreferentziak eta nortasuna bilatzen ditu. Oroimena ezin da fosil bat izan, iragana eta oraina lotzeko tresna bat baizik, ulertzeko Zubi horrek beti balio izan zuela herri beraren bi ertz lotzeko, eta gaur egun ezkutuan gurutzatzen dutenak ez direla duela 6 eta 8 hamarkada zeharkatzen zutenen desberdinak. Eta azalak ere errepasatuko ditugu, etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariarekin. Titularrak dio Urdaibaik argi utzi zuela museoa etzela aukera bat. Agirre lehendakaria zenterrek Urdaibairi entzuteko prozesuaren ondorioak aurkeztu dizkio proiektua bertan bera uzteko erabakiaren berri emanez. Heldu dira inauteriak Euskal Herrira eta horren adierazle gaurko azaleko argazkia Zubietako joaldunak dira ituren erabidean. Berriak dio Euskal Konfederazioak instituzioetan erakin eta karrika mobilizatu nahi duela Euskara ez galtzeko. Koofizialtasuna ardatz harturik beste fase bat abiatuko du eta manifestazioa ekingo dute Baionan azaroaren 21. Protesta bat ere argazkian atzo uztu zuten herriran 200 lagun aterpetzen dituzten 6 pabiloietako bat eta 31 bizilagun kalean utzi. Egoera okertuko den beldur dira eragileak. Deia egunkariak dio Pradalesek mediku eskasia eta migrazioa eramango dituela Sánchezekin egingo duen bilerara gaur bertan. Eta kirol kontuak argazkian Liga eta Championseko partiduak ditu, urrengoak Atletikek, eta Jon Uriarte klubeko lehendakaria eta Mikel González hurbildu ziren atzo Lezamara entrenamendua ikustera. Gai berberari heldu dio Noticias de Gipuzkoak. Pradales Sánchezekin duen hitzordura joango dela osasun, migrazio eta segurtasuneko gaiekin. Eta berriak egin duen bezala Herrerako pabiloietako ustutze argazkian kasu honetan eragileen protestari eman beharrean ahotsa ertzainen jarduera eta Intxausti alkatearen hitzak nabarmendu ditu Noticias de Gipuzkoak. Noticias taldeak Nafarroan duen alean, Diario de Noticiasek dio PSNek Ibarrolari erantzun diola ez duela inolaz ere UPN babestuko gobernua osatzeko. Argazkian, inaugurazio ekitaldia atzo UPNren osasun zientzien fakultate berriaren atarian. Diario de Navarran argazkia ere gai berberari lotua da titularrak zera dio. Ezbeharrez betetako urteak 26 milioi utzi dituela Nafarroako zelaian kalte ordainetan. Eta titular berdina daramate gaurkoan El Correoren bi aleek Getxoko jauregitxoa kasutik baztertutako arkitektoak adirazi duela berak ez zukeela eraistea onartuko. Argazkiei dagokionez Bizkaiko edizioan edabide honek banatzen dituen kirol saridunak agertzen dira. Arabakoan aurrerantzean Gasteizko suhiltzaile berriak izango direnaren aurkezpen ekitaldia. Eta azkenik, Bozento taldearekin amaituz, El Diario Baskon titularrak dio, armadaren presentzia minimoetara murriztu dela Gipuzkoan, Loiola itxi ondoren.
Goizeko 7 eta 35 minutu jotzear, onaino gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Eta esandakoa atzo ere Egoi Belategi gure lankideak aipatu zuen ordu tarte hau pixkat desberdin egingo dugula hurrengo hilabeteetan. Tertuliarekin hasi aurretik Iker Gurrutxagak goizero ekartzen digun abesti proposamena. Egunon. Ai, egunon! Claro. Zaloa, zuzeneko tartea dela gau. Hemen abuela. Pentsatzen nuen, inork ez dita bisatu, pentsatzen nuen grabatuta utziko zenuela goizero. Aste arte eta ostegunak hemen nago. Asteren, tortidal grabazia. Hori da, gauzak normal direla, horrela. Bale, baina niri esan, bueno, berdin du. Egunon, Zaloa. Egunon, dale, Iker, zure daitza. Bueno, kantua sartuko dugu lehen da bizi. Zagit ezagutzen duzuen hau txarrekin. Franz Ferdinand. Ezin da, ezagutzen baldin baduzu ezin da utxik egin talde honekin. Zalen naiz horregatik. Bueno, tartea luzatu egingo zego hortaz akaso zerbait. Ez dut gehiagin luzatuko. Nik hau zuzeran ikusteko gogoa izan nuen, nire Belgikako odisean, baina oso garestia zen ordurako ja sarrera, duela 5 urte, ja 80 euro da zen sarrera. Eta gero uste dut Euskal Herrian izan zirela, beranduago. Bilbon, uste dut izan zirela. Baina ez dut zuzenen ikusi, eta bada talde bat ikuste dut zuzenen oso divertigarri izan daiteke. Bai, hauek etorlak kutsu beren kokatzen dut The Hypes ere. Bueno, bai, badute rollo antzeko. Hauek eskoziarrak dira, Glasgow sortuak 2001an, eta 2007an gaurko egunez atera zen lehendabiziko diskoa horregatik ekarri ditut. Talde oso gustagarri egiten zaidalako. Eta 2007an atera zuten diskoa, hemen ari naiz ikusten ez dagoela zuzen, hemen jartzen dut tunait 2009koa dela. Baina, bueno, 2007an atera zela igerakor, efemeridean webgunea, bat edo beste dago gaizki, hemen bat gertatzen da. Hala ere, zergatik ekarri dut efemerida baliatuz, Egoi jakingo du zergatik duen talde honek izen hori. Ze, gaur alda Franz Ferdinanden hilketaren urte hurrena? Ez, bai, horregatik dela. Ezena bikaina, Franz Ferdinanden, iraia, Zaloa, izenagatik horrela kokatzen badakizuen horzan? Ez. Bueno, Austriako artxidukea, Sarajevoko atentatua gertatu zen 1914ko ekainaren 28an izan zen, baina horren ondorioz lehen mundu gerra hasi zen. Bai, behitu, nik banekan... Azken txinparta izan zen mundu gerra... Nik lagunekin banekoan txantxa bat, beti nahi izan dut horrelako talde tributu bat sortu, eta bakizu nola dituko nueken nik Franz Ferdinandi egindako talde tributuan. Gabrielo Princip. Akatu zuen pertsonaren izena. Zazu, Angelilloren aldean. Bueno, bai. Euskal Herrira karrita, ez? Bai, hori da, bai. Ez, izango litzateke Angelillo. Bai. Ez, bueno, begira. Iraia, Angelillo bai. Ez. Zaloa? Ez. Historia suspenso, hau ikasi egiten genuen, De hecho, Bai, suspenso, izan daiteke. Esa zen den Angelillo. Ba, esa zazuk. Zeberetzara gogoratzen. Angelillok akatu zuen, horren goratu behar dundik ere, Bergaran izan zen, Cánovas del Castillo? Cánovas akatu zen. Bai, anarkista, bai. Cánovas akatu zen, anarkista italiarra, gero Bergaran hiltzena, eta baditu, horregatik ez, badu nola ere antzekotasuna. Cánovas hiltzean ez zen mundu gerrarik sortu, ez gerrarik sortu, baina... Duela espaldi ez dagoela magniziodurik Euskal Herrian, Hala. Egoi goizeko 7 erdiak dira. Bakarrik datu historiko eman dut. Bai. Baina hor bota duzu. Eta ez da munduan ere. Aspaldian. Hori da, saiakerak bai egon da, bat edo beste, Eslovakiako presidente tirokatu zuten duela pare bat urte, baina... Trump ere teorian, belarrian. Bueno, gauza bat, Teorian gutxi ondo Charlie esan Kirk duzu. hil zuten. Eh? Ba, baina nortzan Charlie Kirk. Bale. Bueno, bai.
Karo, bai zaiteke, gaur egun sare sozialek hainbesteko indarra aukate, agian, bai, hartu daitekela magnizidio gisara. Bai, ez da izen Charlie Kirk, Charlie Kirk, bai, ultra hau, hiltzutena duela gutxi armaen defentsan. Bai, itzali bat ematen ari zela. Bai, bada. Ez, hau zan. Ez, Trumpen laguna. Eta agitatzailea, bai. Ardan da prengatu bat. Nik ez du konsideratzen mundu gara sortzeko moduko pertsona bat. Ez, hori ez. Estatu batuak dezente beratu ditu, Bueno, bai, hori da. Kantaren inguruan esango dut, igual ez izu irudituko, baina hasieran iruditu zait pixkat bele. Jarrezazu berriro hasieratik. Bai, pixat funky, bai, kutsu hori, bai. Nietzako da pixkat Pink Floyd, bai, ez? Pink Floyd? Bai, hartu diot horrela... Bai, no, ze unibertsio ezberdin. Egia da, gitarraren soinua bada funkitik hartu dagoena, goik esan duen moduan. Eta sinte horiek, eta bele orain da bilen mundua. Baina apenas ez dago, olako gitarra, bai, ulertzen dut esaten duzuna. Soinua pixkat aldatuz gero izan zitek. Bai, ez dakit, etorri zitu esan ditut, kanta bere bat atea duten izan teratu. Ez, horrelakorik ez da gertatu. Bueno, hori, kantuaren izan ez dut esan, eta orain ez dut horretuko gainera. Bitarten esango, Franz Ferdinand, ze talde oso nada, eta abesti oso onak ditu, baina badu, talde askorik gertatu zaien gauza txarretako bat, behin, esango nuke, beraien lehenengo diskoko edo bigarren diskoko abesti izan zela Take Me Out. Bai. Eta abesti horrek batez ere, ez dakiz urteko FIFA izan zen, baina kalte asko gintzun eta jende asko bakarrik. Niretzako aler ez da Take Me Out baino garrantzitsoko den kantu bat egon da, Bai, ziurra, ez dut, akaso zagunago edo gehiago zabalutako izan dela. Do you want to? Bai, baina ez nuke esango maila berera eritxezanik. Bai, esan zu FIFA, esalako jokoek, bai, tentolako horrelako... Bide batez egunen baten baita ere, itzein barko dugu FIFA jokuak kartzen zuen soinu bandaz. Soinu bandaz? Nik egin ditut. Ba, gomendatzen... Egin ditut bereziak, noizbait egin dut bereziren bat. Benetan. Eta iraia ziur nago, zuk gustuko edukiko zenukela. Zer, FIFA? FIFako soinu banda. Bale. Oso musika beti oso rock alternatiboa eta india eta... Futbolean naiz, ja jokuetan... Ez, baina ez jolastu, bakarrik piztu jokoa eta utzi musika fondoan. Begira, bale. Hori ere egin daiteke. Horretarako erosi. Menuan ibili bueltaka. Edo bazegoen garai batean erreproduzitzeko gailua zeukan. Hori uste dut, bai, FIFak, bai, garaian erreproduzitzeko gailua zeukan. Benetan? Sartzen zinezu aukeretan, eta reproduzitzeko gailua zeukan. Eta hor... Jolazten zaren bitartean musika entzuten duzu. Eta zerrando zuen. Eta gero dago beste joko mitiko bat hola bideo-jokoetan GTA. Hori zen bat, zetarekin ere ez da berdina pasa. GTA daude... Hola Tomas, hola dejas. Irrati desberdinak, estilo desberdinetakoak... Bai, mobilan izan nuen jokua. Kantu mugikorrean? Bai, badago. Netflixen barruan. GTA zein da, jendea hiltzen duzula tiro? Eta tiro, zaportetu kotxeak, egin dezakezuna ez una. Kontuz, Netflixek bideo-jokoena ordaz ondo funtzionatzen du? Bai. Ze ikusi dut beste bat Red Dead Redemption dauka GTA San Francisco. Red Dead Redemption jarri dizute orain. Bakero batena, marabillosoa da. Da historiako jokarik, GTA estilora, baina zara bakero bat. Marabila bada joko hori. Marabila cinematografiko bat, benetan diot, Hau da, nik ez dut jokoa pasatzeko gaitasunik, eta dedikatzen dut nire burua, hartu zaldia, eta paseatu. Begira, aizu hori. Erraxatu egiten du pila bat. Ez begira, gainera, nik neukan mobilan joku bat, zela kamioi simuladore bat. Engainatu zizuten! Nola giratu eta hori den... Ez. Hau da joku bat, kamioi simuladore. Hau da, zuzara kamioiko gidaria, eta eraman behar dituzu pedidoak, aparkatu behar duzu kamioia. Ikusi dut badauela bat, oso zaila dena, trailerrak nola biratu. Hori da, bai, hori barruan sartzen da. Agertzen da. Bai, Trump Simulator. Engainatu zaituela. Iraia zerrizara, etorkezuna prestatzen irratiko kontu ez badaukatzen. Baina hor, imaginatzen. Etzen lehenengo izango. Hor, dago opzioa kotxean zazen bitartean, ze benetan irauten du, hau da, behar bada egin dituzu 200 kilometro, eta gomarrozu 25 minutu kamioia gidatzen. Eta... Ze kamioia azkarro 25 minutuan 200 kilometro, ez? Ba, ez da, baina luzea egiten da, Eta hor, irratiak dauzkazu, eta joaten zara aukeratzen, eta nik hor musika pila deskurritu dut baita, ere? Zertarako balio duten jokuak. Bai, eta GTAak bere garaian zeukan, ordenagailuaren kasuan, zuk zure irrati propioa sortzen zenuen.
Hala. Kantuak sartzen zen izkion, MP3an, eta zuri erratia da. Hortaz, oso guai zegoen, toda letxen igo horatzen naiz, besterik ez naiz zea maizena saltatzen zidanean, beti zela, venga, abiadura, Fantasia GTA-an zea maiz, Bai. GTA zea maiz. Pixka Ari nahi distopikoa ere mundu bat bai. ezagutzen, Lasai, Nik eta enekien hau dena existitzen zenik. Nik ezagutzen ditu bideojoko hauek, baina enekin hau dena egin ziteken. Bueno, Zitekenik. eta futbolere itzuliz Pro Evolution gogoratzen jokoa. Kastolo hori ez. eta Niri FIFAren Kirolak- kompetentzian, FIFAren kompetentzian zegoen jende bat, da oraindik ere badago, dedikatzen dena editatzera bideojokoa. Eta nik neukan, mitikoena 6garrena izan zen, PS6. Bueno, anoetan, ertzainak eta guztiak gertzen zirela. Osea, batek editatu zuen, eta ertzainak eta guztiak gertzen ziren anoetan. Begira. Eta esate duzu, pentsa jendea zenbaterainoko detailetara sartzen. Da nik izan baron zea aspertuta dagoen. Bai, baina bak ez Bada zegoen oso ongi. modelatzea. Eta Bueno, hemen 25 minutu kamioi bakidatzen egoten dena mugikorrean. Ez egin dezagun egunen batean tertulia da, batez ere ikusten nahizelako, bideojoko zalak bazaretela, eta ziur asko entzulen gartean baditugu, game irauntziko baten bat gonbidatza gure gana, eta kontatzea, Euskararen inguruan, eta gonditezkeen kuriosati guztiak. nik zenbat aldiz esan dudan hemen pantaila honetan nahi dudala engantzatu PlayStationa. Begira. Nik unibertsitatean euki dut bideojokoen asignatura. Eta bat egin bar genuen, eta... Bai, Non Eta ikasten duten ez? Bai. Karo, fantasia bada. Bai, Jokuak, eta... Komunikazio. Bat egin behar zenuten, Bai. eta zer egin zenuen. Nik egin geneukan formatu bakarra, eta zen pixka bat Mario Brosen joku antzeko bat. Ez da erresa, Ez. Plataformetakoak Hori egitea da. zaila da. Ba, nivel ezberdinekin, eta batetik bestera pasatzen, Eta fisikak, eta... Bai. Fisikak sartu behar dizkiozu, salto egiterakoan, Hori da. itxi dadila erako tokitara eta erakotara ez. Bai, gero sartu behar dizkiozu, bueno, HTML ere eman genuen, orduan sartu behar diozu... HTML bidez egin zenuten? Zati batzuk bai. Aha. Batez ere kolore mundua eta lako gauzak. Begira, Bai. ostras. Pixkat frikia, baina. Ba, proposamena luzatuta, game irautzikoi esango diegu Bai, etortzeko, eta tertulia oso bat egingo dugu honen inguruan hitz egiten dena, dela hasi dugu tertulia historia kontu ez mintzatzen, eta egoik ere, ari berdinetik ekarri du gai proposamena. Barkatu, Zaloa, momentu batean... Zaloa, barkaidazu kontua, gaurko elkarrizadatuak bidali dara mezu bat, berez, errepikatuko dazu mesedez galdera. Ba, eman diot pasoa zure gaiari. Bai. Gaia neukala eta Oraindik Gaitasun hori nahi dut nik bizitzan. Ez, izan da izugarria. Ez duzu ikusi, Barkatu. baina nik bizitzan deskonexio gaitasun hori nahi dut. Osea, izan egoiri izketan eta baina beste mundu batean, baina guztiz, Ba, egoi dituzu 2 minutu eta erdi. Bale, nahikoa, eta gaina 2 minutu dagoetan, gaiaren berri emango dut, eta espekulatu pixka bat ere. Kontua da, Gernika Lumoko kulturetxean ikusgai duzuela, non ote zaude erakusketa. 50ko hamarkadan Euskal Herrian hartutako irudi batzuekin, eta bertan protagonista nagusi badago, neskato bat, iargazti guztetan agertzen dena, gaur egun kalkulatzu dute, 85 eta 87 urte bitarte eduki ditzakela, eta nolabaiteko deia zabaldu dute, ea denon artean, zehazen dugun, nor izan daiteken. Irudi hauek 50ko hamarkadan hartutakoa dira, eta Euskal Herriko toki esanguratsuak topatzen dira, Bizkaian eta Gipuzkoan bereziki eta batik bat kostaldean. Onaino albistea eta hori nire espekulazioa argazki askotan agertzen da, posatzen agertzen da, eta atzo adibidez antolatzaileetako batek esaten zuen Bermeoko argazkietan atzetikan eta Espainiako bandera ikusten ziela, oso ohikoa etzela hori, handiak eta bar, eta lotzen zuela nolabait Frankoren bisitarekin. Ez ote duzu uste neskato honek hain zuzen ere erregimenarekin ere zer ikusi izan dezakela nolabait? Ni pentsatu dudala, eta non geratzen da pertsona horren ahazteko eskubidea? Zergatik ibili behar dugu bere bila? Zergatik bihurtu dugu Wall-E horren kolpera? Pertsona bat bere baimene baute dute. Espero dut baietz. Bai, izan daiteke egoi esan duzuna, baina nik esango nuke lotura horrekin izan dezake, baina bere familiakoren bat da argazkilaria, agian aurkitu beharko litzateke argazkilarian, orden, jakiteko umean. Bai, erresagoa. Eta horregatik diot, akaso pertsona horrek desagertu nahi zuen, eta akaso bazuen erregimenarekin loturarik eta ez zuen nahi eduki. Bai, zaiteke. Eta ez zuen nahi eduki, eta pasadu, ez dakit, hau da nada, espekulazioetan sartuta, ni flipatu egin nuen, esatu nuen, oso ondo,
okurrutu zaionari ideia oso politik iruditu zaio. Baina, desagertu hori baldin bazuen mapatik pertsona horrek, izorratu dute harki. Bai. Hori askotan aztu egiten zaigu, Bai. Hori da askotan azten zaigu zerbait. Batzuk ez dutela nahi kontakturik eduki. Eta azteko eskubidea. Gauza bera gertatzea desagertutako pertsonekin, Oda, batzuetan pertsona batzuk desagertzen dira, Baina hor badago familiaren sufrimendua ere tarteko desberdina iruditzen zait. Bai. Ez dut esaten beti gauza ere denik, baina batzuetan baloratu behar dela. Ezagutzen dut kasurik, Baina borondatezko desagerpena eta negabeko ez dago zabera. Hori baina ezagutzen dutela kasurik, borondatezko desagerpena, eta alde guztietan agertu, eta ez barkatu, desagertu egin nahi nuen. Inoi ezer esan gabe. Oscar Freirek bezala. Bueno, egoika aipaturiko artikulua edo kronika dago naiz.eusen irakurgai bateri interesa sortu badio, baina hemen utzi behar dugu gaurkoa, alabazan ipuina entzun behar dugulako urrengo minutuetan. Aio. Arotzaren istorioa. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Esan behar dizuet, arotza historia honetan errementaria dela, badekizue. Euskal Herriko leku batzutan arotza da egurrekin lan egiten duena, eta beste leku batzutan, arotza da burniarekin lan egiten duena, errementaria, alegia. Eta egurrekin lan egiten duena, zurgina da. Ikasketa txiki honen ostean, arotzaren istorioa. Historia honetan, bazegoen gizon zahar bat Martingo izenekoa, eta anaia arotza zuen errementaria. Eta behin, gau batean, bazen bere etxeko sukaldean, afaria prestatzen, afaria afaltzen, edo, lasai asko tximini ondoan. Torduan, tximinitik bera hots bat entzun zen. Banoa! Ta, etorri jai, talantxe, tomba. Tximinitik bera, gizon baten, gorputzaren laurdena erori zen. Gero beste puska bat, eta lau puskak erori zirenean, antxe, gizon bat osatu zen. Eta gizon harren atzetik beste bi gizon gehiago heldu ziren. Eta handi, laster batean, Martingo bere etxeko sukaldean parean, antxe zituen 3 gizon. Eta gizonek esan zioten, musea nehen behar diagu. Ingo digu, Eta lase, bat hasi zen, kartak partitzen, launa, musean, noski, eta dena partitu zituenean, bera nahi eta propio, lurrera bota zuen bat. Eta, Martingo, karta bat erori zaiko, ez? Nik hemen ditu lauak. Eta, hasi zen hor diskusian, sesioan, gora bera, kriston iskan miliat, azkenean Martingo hartu zen zaku bat, eta zan zen, hartxila murtxila, zakuan zar, Eta 3 sartu zen zakuan, lotu, eta naia errementarian arotzaren etxera joan zen. Heldu zenean, hemen badiat iretzat lana, baina hauek ez di orduak, gauerdia da, eta lana hoin berdek. Eta garritzak, ire 4 gizonik sendoenak, azkarrenak, eta burni hauek pixkat zuzendu. Eta lase, etorri zen 4 langile, bere mailu ondiekin, eta zizien dinbidamba, burni haiek zuzendu nahian, pim-pam, barrutiko roak etan zuten ziren, azkenean zakoa, iriketa, irakiz jago zer egiteik, eta joan ziren 3 gizona ziztuan. Martingo beretxe itzuli, eta ja edadean sartuta zegoenez, bakizu egertatzen da batzutan, edo beti, edo hilabeti, edo sartzerakoan, ahiatu zen bere ordua, eta Martingo, hil egin zen. Eta hil, eta beha konfiantza osoz, zerura, joan zen, zerura ahiatu, eta jangoikoa, inoa, ni honea, zerura, eta hau ez duk irelekua behan zeok. Eta, behan, bera joango na. Eta, alaxe, bera jetxi zen, eta
Infernuko atea jo zuenean, atzetikan entzun zituak, mendikan, ireleko ez dukau, goian. Eta, bueno, ados jartzen dien. Eta gora joan zen berriro, eta jo zuen atea eta jangoikuak, irikizuen lau pixka. Eta aprobetxatu zuen zirrigitua, eta Martingo, zeruan sartu zen, eta eskalera batzuen azpian gelditu zen. Eta jangoikoa batira, utzi zion han egoten eternidade osorako. Eta hau, horrela gertatu ez bazan, horrela gertatu dadila. Eta ordutikan Martingo suerte izan zuen, ze ongi bizi omen da eternidadean. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Alderraidoa, adimenak, xederik gabe, buruaztu, begirada ziez, besten beldu, ez alzaude, zugatidu, elkar gurutzatzen, diren gorputzak, ukitzen, ez diren harimak. Non zaude, zein da
Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Urdaibaik argi utzi du museoa ez dela aukera bat. Agirre Lehendakaria Zenterrek eskualdean egin duen entzute prozesuaren ondoriak aurkeztu ditu 1000 elkarrizketa egin ostean. Salva Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleok. Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak uste du erakundek lezioak atera behar dituzela proiektu honekin nola jokatu duten jakiteko. Entzuteko prozesuak Guggenheim Museoa handitzeko proiektuaren inguruan informazio eta gardentasun falta egondanaren pertzepzio zabala jaso dau. Ikaskuntza baliotsua da eta hobekuntza elementu bat identifikatzen dau erantzukizun publikoa daukagun erakundeontzat eta pertsonontzat. Bizkaiko Foru Aldundiak zein lakuek positibotasuna aurkezteko ahalegina egin dute. Maria Txibite Lehendakariak berriz, Nafarroko gobernuak akordioen 70% bete duela esan du. Hasta hoy, el 70% de compromisos del acuerdo programático están en un alto grado de ejecución. Y esto no es un simple número. Detrás de ese 70% hay políticas públicas. Orain arte indarrean zegoen nazioarteko logika desegiteak eskaintzen dituen ziurgabetasunen aurrean birkokatzeko beharra aipatu du. Eta heldu da Sánchez eta Pradalesen bitarikoaren eguna. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariaren esanetan bilera gakoa izango da Espainiar gobernuaren eta Pedro Sánchezen borondate politikoaren berri izateko. 5:30 bilduko dira Moncloako jauregian. Lehendakariak iragarri zuen akordioetan betetakoa eta betegabekoaren baitako ebaluazio txostena eramango ziola Sánchezi. Txostenaren berri izan gabe, baieztatu daiteke Pedro Sánchezek eta PSOEk ez dutela akordioa bete, baina ikusi beharko da ea lehendakariak nolako rola hartzen duen. Eta eneko anduezak, Sánchezek eta Pradalesen arteko bilerau adeitsua izatea espero du. Eta kexetatik abiatuta, EAJak aplikatu litzaken balizko blokeo egoerak edota Sánchez babesteari usteari aukera honi dagokionez, PSeko idazkari nagusiak esan du beraiek ere antzeko posizioak har ditzaketela. Y no solo ellos tienen el derecho y la capacidad de no quedarse con los brazos cruzados, nosotros también lo podemos hacer y evidentemente nosotros no nos quedaríamos con los brazos cruzados. Donostian berriz, udaleko digitalizazio kartografikoko 2 udal teknikari izateko euskara eskakizuna baliogabetu du Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Epaiaren arabera hizkuntza eskakizunak eskatzea ez dator bat hizkuntza jakin gabe enplegu publikora sartzeko izangaiak duten eskubidearekin. Martxoaren 3ko urteurrenaren arira, inorrez film laburra sortu dute, sarraskiaren zigorgabetasuna salatzeko ikusentzunezko izango dau. Film laburraren argumentua egun hartan Zaramagan gertatutakoari buruzko dokumental bat egitean eta sarraskian parte hartu zuten polizietako bat elkarrezketatzeko ahaleginan oinarritzen da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokienez bada nabarmentzeko jazoerarik? Istripua izan da behi 30 errepidean, 8. kilometroan Barakaldon Galdakaoko norantzan errei bat itxita dago eta horren ondoriozko autopilaketak ere badaude eta Nafarroan kontuan izan, Nafarroa garaian Otsagabia eta Otsagabia inguru horretan, Otsagabia eta Izaba inguru horretan, zenbait mendate itxita daudela elurraren ondorioz. Badibili beraz, bertatik igaro behar izan ez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Depresio eguneak gertu izango ditugunez, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek han-hemenka zaparrada batzuk utziko dituzte. Bereziki goiz erdian eta lurraldearen ekialdean, naiz eta mendebaldean ere gustiko duen, baina ekialdean euri gehiago izango da eta puntualki zaparradan mardule bat izango da. Ondoren, eguerdi arratsaldeko lehen orduan giroa lasaitu egingo da, naiz eta zeruan hodeiak nagusi izan, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki ilunabarretik aurrera mendebaldetik barrena beste fronteiska bat iritsiko da, eta fronteiska horrekin berriro ere mendebaldetik ekialdera euri pixka bat zabalduko da. Goiz partean hegohaizeak oso zakar joko du, bereziki haizegunetan eta mendi inguruetan, goiz erdian edo gehienez jota eguerdian hego mendebaldera egin eta indar dezente galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak ordea goraka jarraituko dute, minimoak 4 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauri isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskonak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira
altuenak aldiz, kostaldean. Joarra Izpurua teknikan urtarrilak 27 da, asteartea. Informazioaren aria. Gaurkoan, topo egingo dute Sánchez eta Pradalesek Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakari esanetan, bilera gakoa izango da Espainiar gobernuaren eta Pedro Sánchezen borondate politikoaren berri izateko. Bosterdietan bilduko dira zehazki Moncloako jauregian eta topaketa bitariko harremana mantentzeko xedearekin egingo da, egonkortasuna eta elkarrizketa lehenetsiz, horixe bera jakinarazi dute. Harremanen egoera, ala bi exekutiboentzat interesezkoak diren kontuak aztertuko dituzte. Baina hain zuzen, azken astetan lehendakaritzarentzat bilera honek bestelako kutsu bat izan du. 2025ko abenduaren 31an duela hilabete igaro da, eta Gernikako estatutua bete gabe dago. Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSOEk sinatu zuten moduan. Hau nahiko ez, eta uztailetik adostuak zeuden 5 eskuduntzak hilabeteko atzerapenarekin heldu dira. Urtarrilaren 16an, Imanol Pradales lehendakariak esan zuen ezintzela hala jarraitu. Orain beraz, negoziazio fase berri bat zabaltzen du. Ebaluazio txosten bat prestatzen ari gara, sinatutako akordion betetze maila jasotzen duena. Hori izango da gure oinarria aldebiko azterketarako. Lehendakariak iragarri zuen akordioetan betetako eta betegabekoaren baitako ebaluazio txostena eramango ziola Sánchezi. Txostenaren berri izan gabe, baieztatu daiteke Pedro Sánchezek eta PSOEk ez dutela akordioa bete, baina ikusi beharko da ea lehendakariak beste aukera bat emango ote dion. Egoeraz kexatu zen unean, negoziaketa fase berri batekin jarraituko zutela iragarri zuen. Aurrera egin dugu, bai, egia da. Azken urte honetan 10 eskumen berri eskualdatu ditugu. Eta hori ona da. Baina egia da baita ere urritik. Espainiako gobernuak mahai gainean dituela Gernikako estatutua osorik betetzeko falta diren azken 10 proposamenak. Azken 16 eskuduntzei dagozkien 10 bloke negoziatu beharko dira orain, eta jeltzalek iragarri dute bestelako moduak beharko dituztela aurrerantzean. Mario Barretxena. Gertatutakoa gertatuta, beti daukagu inkognita edo hori ez da mai gainean guk eskatu dioguna gobernuari da hemendik aurrera gelditzen zaigu negoziaketan, mesedez aldatu dezagula negoziaketa egiteko modua, izan ere, izan dira pertsona batzu. Ez da antzi behar, Pedro Sánchezek bere interes partikularrak eramango dituela bilaketara, hau legegintzaldia mantendu eta Eusko Alderdi Jeltzalearen babesa bermatzea da. Hauteskundeetan heldu bitarte horrela ezin daitekela iragarri arren, dagoeneko Aitor Estebanek esan du, aukera den bitartean Eusko Alderdi Jeltzaleak partida jokatuko dela. Beraz, hamarkadetako atzerapenarekin datorren Gernikako estatutuaz gaindi, EAJ, EH Bildu eta PS negoziaketan daude estatutu berri baten oinarriak adosteko. Espainiar gortetako botere orekarekiko baldintzatua jaioko den akordioa. Eta testuinguru honetan, Eneko Anduezak Sánchez eta Pradalesen arteko bilera adeitsua izatea espero du, instituzioen arteko leialtasuna eta elkarrizketa mantenduz. Estatutuaren ez betetzeari buruzko kexetatik abiatuta EAJak aplikatu dezakeen balizko blokeo egoera edo Sánchez babesteari uzteari dagokionez, PSeko idazkari nagusiak esan du, beraiak ere antzeko posizioak arditzaketela. Y no solo ellos tienen el derecho y la capacidad de no quedarse con los brazos cruzados, nosotros también lo podemos hacer y evidentemente nosotros no nos quedaríamos con los brazos cruzados. Onda Baska irratian eskainitako elkarrezketan Anduezak bilera deitsu aurre ikusten du orain arteko lorpenei buruz hausnartzeko. Pues yo espero un encuentro cordial en el que sirva para recapitular, para reflexionar lo que han sido las últimas semanas. Zehazki, eskuduntzak izateko berme handiena sozialismoa da Eneko Anduezaren esanetan. Balioan jarri du Sánchezekin 20 transferentzia burutu direla. Lo que sí podemos concluir es que sí hay un garante del cumplimiento y de la defensa del Estatuto de Autonomía de Gernika. Ese garante es el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra. Informazioaren aria.
Elisabet Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak dionez, entzuteko prozesuak gako oso baliotsuak eman dizkio Busturialdeari. Agirre lehendakaria zenterrek egindako entzute prozesuak Busturialde eskualdeko plan estrategikoan sakontzeko balioko die Bizkaiko Foru Aldundiari ala alakoako exekutiboari, baita herritarren eskarei erantzuteko ere. Oraindik ikusteke dago nola garatuko den prozesua. Lander Martínez. Agirre lehendakaria zenterrek Guggenheim Museoa Urdaibaira zabaltzeari buruzko entzuketa prozesuaren azken txostena aurkeztu du astelehen arratsaldean Gernikan. Bertatik Elisabet Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak honako ondorio hau atera du. Oso gako baliotsuak ematen ditu eskualde honen bultzadan aurrera egiten jarraitzeko, baita bertako biztanleen eskaerei erantzuteko ere. Etxanobek uste du erakundeek lezioak atera behar dituztela proiektu honekin nola jokatu duten jakiteko. Entzuteko prozesuak Guggenheim Museoa handitzeko proiektuaren inguruan informazio eta gardentasun falta egondanaren pertzepzio zabala jaso dau. Ikaskuntza baliotsua da eta hobekuntza elementu bat identifikatzen dau erantzukizun publikoa daukagun erakundeontzat eta pertsonontzat. Denpora eta ahalegin gehiago eskaini behar zaio gure lorralde proposamena partekatzeari, herritarrek esaten duguna kontrastatu, interpretatu eta egiaztatu ahal izan daien. Prozesutik atera daiteken ideietako bat da jasotzen diren ondorioek aukera eman dezaketela lehendik zegoen ibilbide horria Busturialdea Urdaibai eskualdeko plan estrategikoa indartu eta osatzeko. Aldi berean lurralde arrakala antzeman dutela adierazi du, herri txiki eta handien artean. Aldun nagusi moduan bereziki eskatzen hauen irakurketa bat eta uste dut erakunde guztiak eta gizarte osoak kontutan hartzeko gaia dela. Busturialdean ere, ordezkaritza arrakalak badaudela adierazten dabela narratiba batzuk. Lurralde arrakala dago, herri handien eta txikienen artean, hemen Busturialdean. Bestalde, Lakuako lehendakari ordeak Ibone Bengoetxeak txosten berriak ibilbide berririk proposatzen ez duela azpimarratu du, baizik eta egun duten ibilbidea hobetzen eta indartzen lagunduko diela. Eta Maria Txibite lehendakariaren esanetan, Nafarroko gobernuak programa akordioaren 70% bete du, ekintza oinarri gisa eraldaketak azkartzeko autua egin dutela esan du. Hasta hoy, el 70% de compromisos del acuerdo programático están en un alto grado de ejecución. Y esto no es un simple número. Detrás de ese 70% hay políticas públicas que tienen un efecto real y tangible en la vida de las personas. Tokiko estatuko eta nazioarteko faktoriak aipatu ondoren, Nafarroako bezalako komunitate txiki batek bere neurrian erantzun dezakeela defendatu du eta honako hau ondorioztatu du. Euren estrategiarik onena Nafarroa erkidego ireki moderno berdintasunezko iraunkor eta solidario bihurtzeko lanean jarraitzea dela. ¿Qué puede hacer una comunidad de menos de 700.000 habitantes? Una región que es poco más que un grano de arena en un mundo convulso. Para empezar, estar listos para el cambio, acelerando las transformaciones que elevan nuestra autonomía energética, implementando una digitalización de nuestra sociedad y nuestra industria que nos haga ser más eficaces, dando a nuestra ciudadanía acceso a la mejor formación, reforzando los servicios públicos, que son los que nos permiten avanzar en prosperidad compartida, mejorando nuestro atractivo como la región más industrializada de España y promoviendo una nueva apertura de miras que nos acerque a nuevos compañeros de viaje. Hala eta orain arte indarrean zegoen nazioarteko logika desegiteak eskaintzen dituen ziurgabetasunen aurrean birkokatzeko beharra aipatu du. Aliantza berriak ezartzea eta benetan elkarrekin osagarri izango diren aliatuak bilatzea. Eta hain zuzen aipatuko dugu ere, Donostiako udalean digitalizazio kartografikoko bi udal teknikari izateko euskara eskakizuna balioa betu du Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Hasiera batean Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiek eta Gipuzkoako epaitegiak beharrezkotzat jo zuen bi lanpostuetarako euskara jakitea bi funtzionariok bakarrik betetzen baitituzte lan kartografiko horiek eta horietako bat egonezean bermatu egin beharko litzateke herritarrek arreta hizkuntza horretan jasotzen duten eskubidea. Argudio horrekin epaitegiak ezetsi zuen langile batek tokiko gobernu batzarrak 2022ko abenduaren 20an hartutako erabakiaren aurka jarritako salaketa
eta. Hala ere, langileak uste zuen akordio horrek Espainiar Konstituzioaren hainbat artikulu urratu zituela, bere esanetan funtzio eta kargu publikoetara berdintasun baldintzetan iristeko oinarrizko eskubidea urratzen zuelako eta hilekite bat aurkeztu zuen Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusian. Honek orain arrazoia eman dio, F agentziak adierazi duenez, epaiaren arabera hizkuntza eskakizunak eskatzea ez dator bat hizkuntza jakin gabe enplegu publikora sartzeko izangaiek duten eskubidearekin. Ondorioz azpimarratu dute, enplegua egonkortzeko prozesu honetan euskara jakitea ez dela eskatu arrazoizkotasun eta proportzionaltasun irizpidei jarraituz. Epaia ez da irmoa eta horren aurka kasazio errekurtsoa aurkeztu daiteke auzitegi gorenean. Donostian jarraitu beharra dugu, izan ere Herrerako pabiloietako bat ustu eta 7 pertsonari eman diete aterpe. Kale egoeran dauden lagunekin lan egiten duten eragilek azaldu dutenez, 31 pertsona bizi ziren eraikin honetan. Martuteneko Institutu Zaharrarekin gertatu bezala bertan aterpe hartzen duten pertsona guztiak joanak zeuden alde eginda ertzaintza iritsi denerako jolastokietako 4. pabiloia izan da usten lehena, baina lehen Zardoia Oteiz zegoen eremuan dauden 5 eraikinak ustuna izan ditu Donostiako udalak, gaur egun 200 pertsonaren bizilekua dena. Hiriko hainbat elkartek eta sindikatuk ekintza salatu dute eta aterperik gabe geratuko direnei bizilekurako alternatiba bat eman diezaieten eskatu dute. Informazioaren aria. Goizeko 8:04 Europar Batasunak 2027 urtetik aurrera Errusiar jatorriko gasa importatzeko debekua adostu du. 27 estatukidek adostutakoaren arabera, baina debeku hau gutxinaka ezarriko da eta salbuespenak aurreikusten dira hornidurarekiko segurtasuna jokoan den kasuetan. Egoibelategi, egunon. Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, debekuak Errusiatik egindako zuzeneko esportazioi eragiten die, baina baita herrialde bitartekaritatik egindakoei ere Indiatik kasu. Errusiak Europako Batasuneko gasaren 40% hornitzen zuen, Ukrainako gerra hasi aurretik 100 ordea, 13 ingurura murriztu zen 2025erako. This is a historic decision. It means that we will no longer allow for Putin to blackmail us. We will no longer allow for Putin to weaponize. Dan Jorgensen, Europar Batzordeko energia komisarioak azpimarratu duenez, egun historikoa da Errusiak energia arma bezala erabiltzeari utziko diolako eta ezingo diolako xantaia gehiago egin Europako Batasunari. Erabakiak ordea Bruselan sistematikoak diren zatiketak ere agerian utzi ditu, araudiak gehiengo kualifikatu onartu baita Hungariaren eta Eslovakiaren kontrako botoekin eta Bulgariaren abstentzioarekin. Plynu, to je totálny ideologický nezmysel. Robert Fico, Eslovakiako lehen ministroak ergelkeria ideologikotzat jo du Errusiar gasari ezarritako debekua, Europa ekialde eta erdialdeko estatuak izango direlako galtzaile nagusiak. Hungariak neurria Europako Justizia Auzitegira eramango duela iragarri du, debekuaren hasierako debekua mugatuz eta aukera emanez indarrean dauden kontratuei aldi baterako eusteko. Araudi berria otsailaren 2an sartuko den indarrean, nolanahi ere, erregelamendu honek babes klausula bat jasotzen du, Errusiako gasarekin berriro konektatzeko aukera emango lukena larrialdi deklarazioaren kasuan edota horniduraren segurtasuna arriskuan baldin badago. Geoestrategikoki erabakia banaiko arriskutsua da gainera, Errusiak bidaltzen ez duen gasa Estatu Batuetatik heldutako gas likuatorekin ordezkatuko baita bereziki. Eta gerrari amaiera emateko helburuz, Ukraina eta Rusiaren arteko bilera berri bat egingo dela aurreratu du Kiebek Ameriketako Estatu Batuen bitartekaritzarekin. Hainbat arlotan posizioak uste baino gertuago egon arren, Donbaseko kontrolak izaten jarraitzen du bakerako oztopo nagusia. Bai, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidenteak berak onartu du gai gatazketsuenak leuntzeko lanean ari direla eta horiei helduko dietela hurrengo bileran. Вдасться прискорити цю зустріч. Україна bude maksimala. Pasaden astean Abu Dhabin egindako lehen bileraren ostean argi gelditu zen bi zirela bakea lortzeko gakoak. Ukrainak gerraren ostean izango dituen segurtasun bermeak, baina batez ere Donetsk eta Luganskeko oblasteko osatutako Donbas eskualde historikoaren lurraldetasunaren kontrola. Oraindik ere beren lurraldearen burujabetasuna ez dutela negoziatuko esaten jarraitzen badut ere, badirudi Kieben gutxinaka hasi direla onartzen fronteko errealitatea. Errusiako armadak ia erabat okupatu ditu bi eskualdeok eta mantso
bada ere, aurrera egiten jarraitzen dueten gabe. Dena den, Ukrainako armadak oraindik ere Sloviansk eta Kramatorsk hiri estrategikoak kontrolatzen ditu eta euren helburua litzateke hauek euren menpe mantentzea. Kremlinaren ordea ezinbestekoa da lurralde horren kontrol osoa ofizial egitea eta Ukrainako tropak Donbasetik ateratzea bere herritarrei garaipen bat saldu ahal izateko gerraren ostean. Eta Ukrainako tropen erretiratzeari dagokionez nahiko oharkabean pasaden berritasun garrantzitsu bat eman du Errusiako presidentetzako bozeramaileak azken orduetan baieztatu baitu Vladimir Putinek eta Donald Trumpek Ukrainako tropen irtera adostu zutela Donbasetik 2025ean Alaskan izandako bileran. Eskerrik asko gehi. Gero arte. Hamasek Israelgo estatuaren esku utzi ditu, zerrendan gelditzen zen azken hildako israeldarraren gorpuzkiak. Benjamin Netanyahuren gobernuak berriz ez du bete Rafako mugako pasabidea zabaltzeko hartutako konpromisoa, are gutxiago bake planaren bigarren faseak agindutako soldaduen erretiratze partziala. Hamasek azaldu denez, alegin handiak egin dituzte Gazan gertatzen zen azken gatibu israeldarraren gorpua topatzeko. Antza denez, Israelgo armadako okupaturiko eremu batean topatu dituzte Ran Gili poliziaren gorpuzkiak. Hainbat iturrik azaldu dutenez, hilerri musulman batean aurkitu dute polizia honen gorpu eta identifikatu ostean berehala eraman dute Israelerantz, haren senideek azken agurra eman alizateko. Modu honetan lehen aldia da 2014 urtetik Gazan ez dela gelditzen preso harturiko israeldarrik, hilik ala bizirik. Bien bitartean, Israelek 10.000 palestinar baino gehiago dauzka gatibu beraien kartzeletan, horien artean 300 eta 50 adingabe, hauetako 3.500 baino gehiago epaiketarik eta kargurik aurkeztu gabe eta honen bestez gatibutzat jo daitezkenak. Gainontzeko preso palestinarren kasuan gehienei jarduera terroristak egozten dizkiete askotan frogari gabe. Hamasek orain berretsi du Israelek bere ardurak bete behar dituela, bereziki Gaza eta Egiptoren arteko Rafako bidegurutzea zabaltzea 2 norantzetan. Inolako murrizketari gabe Gazara beharrezko laguntza humanitarioa sartzeko. Era berean, gaur egun lerro horian okupatzen dituzten posizioetatik erretiratu behar dela dio akordioak. Eta Israelgo armadak dagoeneko argi utzi du, mantenduko dituztela posizio hauek eta orain arte ez dago Rafako pasabidea zabaltzeko zantzurik. Are gehiago, Hamasek salatu duenez, gobernu sionista aldez aurretik adostu gabeko baldintzak inposatzen saiatu da, Rafako pasabidea ekialderantzera eman nahi du, eta honen zeharkako segurtasuna kontrolatu. Azken albistea da ere, Israel debekatzen ari dira 2023ko urriaren 7tik aurrera, Gazatik kanpo jaio diren errefuxiatu palestinarren seme alaben sarrera, bertan bizitzeko eskubidea dutenik ukatuz. Goizeko 8 eta 22 dira. Informazioaren aria. Aurkoan badugu zer esan oroimen aldetik izan ere, martxoaren 3ko urteurrenaren arira, inor ez film laburra sortu dute, sarraskiaren zigorgabetasuna salatzeko ikusentzunezko izango dena. Film laburraren argumentua, egun hartan Zaramagan gertatutakoari buruzko dokumental bat egiten eta sarraskian parte hartu zuen polizietako bat elkarrezketatzeko ahaleginean oinarritzen da. Martxoak 3tik adierazi duenez, 2 egunetan filmatu zen joan den udaren amaieran, baliabide eskasekin, baina entrega eta maistasun handiarekin talde osoaren aldetik. 8 laguneko lantalde aritu da lanean, Rafa Martín, Aizea Alonso, Josean de Miguel, Ander Beato eta Maili Gabilondo aktoreekin eta Koldo Uriarteren jatorrizko musikarekin. Aitor López de Aberasturik kameraren atzean egonda eta soinuaren arduraduna Marieta Kolomo izan da. Ikusentzunezko lana otsailaren 11an aurkeztuko da jendaurrean Arkabian 2 emanalditan, 6:30 eta 8:00. Sarrera doakoa da, baina gonbidapena jaso beharko da astearte honetatik aurrera Zuloa liburu dendan. Eta Irun eta Hendaia arteko abenida zubia, 36ko estatu kolpearen osteko gerran eta diktadura frankistan erbesterantz milaka herritar irten ziren tokia, Memoria Demokratikoaren leku izendatu dute. Argitalpen honek jasotzen du Memoria Demokratikoaren estatu idazkaritzak urtarrilaren 21ean hartutako erabakia. 1915ean inauguratu zen Bidasoa ibaiaren gaineko zubi honen kalifikazioari buruzkoa. Espainiar gobernuaren lurralde politikako eta Memoria Demokratikoko ministerio nabarmendu duenez, zubi hau estatu frantsesa eta estatu espainolaren arteko lankidetzaren sinbolo da,
eta rol garrantzitsua izan du bi estatuen arteko mugako historian eta komunikazio bide gisa ez ezik, topaketa diplomatikoetarako eta bake eta gatazka garaietan elkartzeko leku gisa ere balio izan du. Bertan, idatzitako dokumentuak Irungo suteaz hitz egin du. Orain artean, indarran izan den gezurretako bat ez dago aipamenik bombardaketari buruz. Berriz, ez da inolako aipamenik egin, Bigarren Mundu Gerran, zubi honek izan zuen rolaz, besteak beste Himmlerren bertaratzea edota naziek harturiko arte kontrabandoari buruzko ere ez dago inongo aipamenik, edota ez da ere naziek gauzatzen zuten Wolframioren kontrabandoari buruz. Baina gehiago, lehen etxi dute, estatu kolpearen hasiera, bertan izan zen errefuxiatu olatua, eta aipatzen da, baita ere, Lluís Companysen entrega, eta Julian Zugazagoitiarena, gobernazio ministroa, eta Kataluniako Generalitateko presidentea, biak entregatu ostean exekutatu egin zituzten, eta aipatzen da, Gestapok egin zuela Companysen entrega, hau akats historiko bada, boeak akats bat jaso du, hau Pedro Urraca, polizia agente espainolak egin zuelako, eta azkenik, Oroimen ere askotan oso lotu egoten da kontu militarrei, eta horiak ala aipatuko ditugu gaurko honetan, Arakako kuarteletan, gaur egun Loiolan dauden tropen zati bat hartuko duela. Espainiako Defentsa Ministerioak ia 4,5 milioi euro bideratuko ditu Arabako esparrua egokitzeko, Legazpi 177 motordun infanteriako batalloia heltzen denerako. Aldi berean, argi berdeare eman zaio Donostiako Ipikaren lurretan instalakuntza militar berriak eraikitzeari. Akordioak lagurteko epea aurre ikusten du, militarrek Loiolatek alde egin dezaten eskualdaketa hori 2025ko uztailean sinatu zen. Militarren zati batek Gasteizera egingo du alde, baina beste zati batek Donostian jarraituko du, Ipikaren lurretan Urumearen beste aldean. Testu inguru honetan, estatuko aldizkari ofizialak Margarita Robles defentsako ministroaren agindu bat argitaratu du astelehen honetan, lurzati horretan instalazio militar berriak eraikitzea interes orokorrekoa dela adierazten. Kontu ekonomikoak ondorengo minutuetan, Imanol Pradales lehendakariak Petronorren instalakuntzetan 100 megabatioko elektrolizagailu berria kokatuko den lursaia bisitatu du. Petroleo enpresak proiektu honekin bere jarduna deskarbonizatzeko bidean aurrera egin nahi du, lehendakariak txalotu den ekimena. Lakoako exekutiboak erregai berriztagarrien alde egindako apustuan enpresak dituen funtsezko papera nabarmendu du. Proiektu hau 292 milioi euroko inbertsioarekin, findegien deskarbonizazioan aurrera egiteko eta 2050ean zero emisio lortu alizateko enpresaren planaren barnean kokatzen da. Presal gaude subirenotasun energetikoan aurrera pausoak emoteko, Euskadi pres dago, eta Euskadi Europan dago. Beraz, guk pres gaude, eta horregaitik gaude baitare hemen Petronorrekin batera gaurkoan. Petronorrek trantsizio energetikorako eta deskarbonizaziorako bidean hasitako ekintzei dagokinez, Pradalesek apustu hori honetsi du eta kontinente osoan egiten ari denarekin lotu. Bestalde, aipatu beharra dauzkagu baitare aurreko urteko datuekin alderatuz gero, Euskal Autonomia Erkidegoko apartamentu turistikoetako sarrerek ia 130ko gorakada izan zuten 2025 urtean. Nafarroan, hoteletako ostatu gauek 5,9 egin dute bera. Iraia Kambra, egunon. Egunon, Peietagun entzuleak, Eustatek eta Nastatek emandako datuak dira hauek. Euskal Autonomia Erkidegoko 3 herrialdetan izan da gorakada, bai apartamentu turistikoen kasuan, eta baita ostatu gauei dagokienean ere. Bizkaia gaiendu da 27,5ko igoerarekin. Landetxetan egindako egonaldiak ere handitu ziren aurreko urtearekin alderatuz. Euskal Autonomia Erkidegoko turismo aterpetxen kasuan urte arteko 4,9ko azkunde izan zen 2025ean sarrera kopuruan eta 4,6ko ostatu gau kopuruan. Nafarroan kopurek bera egin dute, abenduan 5,9ko jetxiera egontzen hoteletan 2024ko hilabete beraren aldean. Aipatzekoa 2025 urteko azken hilabetean Nafarroako hotel zerbitzuak emateko 1.474 langile enplegatu behar izan zirela. Amiantoaren biktimen elkarteak Asbibiaek dagoeneko
Eskualdeko eta Txagorritxuko ospitaleko medikuen konplizitatea salatu du. Laneko gaixotasunak ezkutatzerakoan eta horrekin osalan ikaitzaren balizko jatorriari buruzko susmoa jakinarazteko bete beharra ez betetzea Itxaso Leon. Asbiamiek ohar batean adierazi duenez, gizarte segurantzak amiantoaren eraginpean egotea onartu du 2023an hil zen Oñatiko langile batek hartu zuen biriketako minbiziaren arrazoitzat. Eta beraz, emaztearen alarguntza pentsioa nabarmen hobetzea onartu du gaixotasun profesional baten ondorioz hil delako. 71 urteko biktimak herri horretako bi enpresatan lan egin zuen, Onraita eta Hijos de Juan de Garay enpresetan. Minbiziaren arriskuari buruzko informaziorik gabe, arnas babes egokirik gabe eta garai hartako lan legeriak enpresei eskatzen zien beste prebentzio neurririk gabe elkarteak azaldu duenez. 2024ko azaroan osalanek hildakoaren lanbaldintzei buruzko ikerketa bat eskatu ondoren, amiantoaren eraginpean zeuden langileen fitxategian sartu zuten. Horri esker Gizarte Segurantzaren Institutu Nazionalak alarguntza, heriotza eta biziraupen pentsioaren prestazio ekonomikoak hobetu ditu. Lab sindikatuak Euskal Autonomia Erkidegoko eskola bereizketarako maila utzi du, eskola bikaina denontzat izenekoa, honen 5. bilera asteazken honetarako aurreikusia dago Gasteizen eta sindikatutik improvisazio eta arazoari konponbidea bilatzeko neurri zehatzak hartzen ari ez direla salatu du. Lab sindikatuak Euskal Autonomia Erkidegoko eskola bereizketarako mailak lan proposamenik ez duela aurkeztu iritzi du, eta honetan improvisazioa gaientzen dela. Sindikatuak hezkuntza sailaren helburua argazkia egitea dela salatu du eta ondorioz bereizketa mailan parte hartzeari utziko dio eta ez du asteazken honetan Gasteizen egingo den bileran parte hartuko. Irati Tobar Labeko ordezkaria EITBek jasotako adierazpenetan. Ez dagoela baldintzarik gaur-gaurkoz mai horretan itun sozial bat lortzeko. Jaurlaritzak ez diolako gaiari konplexutasunez heldu. Improvisazio saritu delako, esen bezala, eta gehiago izan delako hezkuntza legean jasotako neurriak ontzat emateko mai bat. Estatu mailako protesta egutegi baten baitan Euskal Nekazaritza sektoreak hainbat ekintza burutuko ditu Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioaren aurka. Protestok asteazkenetik ostiralera bitartean egingo dira Gasteizen, Iruñan eta Kastejonen. Hala, uhagak eta atakak dituta bai asteazkenean eta bai ostegunean bi traktorada eta manifestazio egingo dira Araban. Lehenengoa Gasteizen abiatuko da 9:30 Buesarenatik eta 12:00 manifestariak Arriaga Parketik joango dira Lakuako gobernuan amaitzeko. Hurrengo gunean formatu berean 10:00 aterako da mobilizazioa gobernutik eta 11:30 manifestariak Gaztelako atarian batuko dira Espainiako gobernuak Arabako hiriburuan duen ordezkaritzan amaituko dutelarik. Bestalde Nafarroan eta Enek eta Uagnek deituak asteazkenean errepidea moztuko dute 10:00 ordubietara Kastejonen eta ostegunean manifestazio egingo dute Iruñeko kaletan 6:00 aurrera. Ostiralean berriz bi erakundek manifestu bat aurkeztuko dute Nafarroko parlamentuan eta Espainiako gobernuaren ordezkaritzan. HT gelditu taldeak manifestazioa deitu du otsailaren 21 Iruñan, haien esanetan HTaren mafiari erantzun eta Nafarroko HTaren aldeko plataformaren jarrera salatzeko. Azpiegitura hori inposatua suntsitzailea eta alferrikakoa dela argudiatuz eta elite enpresarial eta politikoen interesei erantzuten die. Mobilizazioak sortu berri den HTaren aldeko plataformari erantzun ematea du helburu besteak beste eta herrialdean azpiegitura bizkortzeko presio lobby gisa jardutea leporatu dio honi. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Begirada bat kalean, bitzitsu ziren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ezkarte... Ger, aipatuko dugu, baita ere Ertzaintzako 36 urteko gizon bat atxilotu dela Donostian, bere bikoteari eraso egiteagatik emakumea ospitalean ingresatua gelditu zen, eragindako lesioen ostean. Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez, igandean goizeko 6 aldera Donostiako Unibertsitate Ospitaletik Ertzaintzari ohartarazi zioten ustez bikotekideak eraso egin zion emakume bat hartatzen ari zirela. Zauritutako emakumeak bertaratu zen patruiari aipatu zion Loiola auzoko etxebizitza batean gertatu zela erasoa, bikotekidearekin eztabaida izan ondoren hark hainbat golpe eman zizkion batez ere aurpegian eta buruan. Eragindako lesioen ondorioz biak aipatutako ospitalera joan ziren emakumea harta zezaten. Hasiera batean eta erasotzailearen ustezko koakzioen ondorioz
emakumeak osasun langilei esan zien eskaileretan bera erorita egin zituela zauriak. Medikuarekin bakarrik geratu zenean, bikotekideak jo egin zuela egiaztatu zion. Emakumeak ertzainei kontatu zien bikotekideak mehatxu egin zuela benetan gertatutakoa kontatuz gero, eta batzuetan sexu harremanak izatera ere behartzen zuela bere borondatearen aurka. 58 urteko emakumea ingresatuta geratu zen neurozirujau espezialistak beharrezko probak egin eta balorazioa egiteko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bueno, lehen aipatu dugu errepideen bat edo beste itxia zegoela. Zaloa, orain badugu berritasunik edo? Bai, berritasuna da autopilaketak gehituz doazela. Momentu honetan 6 kilometretako autopilaketak ditugu behi 30 errepidean, 8. kilometroan Barakaldon Galdakaoko norantzan istripua izan delako gaur goizean Pegi. Ados, adibili, bertatik igaro behar izan ez gero, bestelako errepideak hartu, eta temperaturei dagokienez, esango dugu, kostaldean nabari dela, hego-haizearen eragina. Une honetan, temperatura epelagoak dauzkagu Donostian ala Bilbon, 16 gradu, temperaturek ere nabarmen gora egin dute Ipar Euskal Herriko hiriburuetan, une honetan 14 gradu dauzkagu Donibane Garazin eta Maule ala Baionan 15 gradu. Berriz, barnekaldean, temperaturak pikin bat freskoagoak, hotzagoak dira, Iruñan une honetan 10 gradu dauzkagu eta Gasteizen. Egun argitze honetan ere, jasoko dugu Iker Ibarluzearen ondik norako guztiak. Depresio eguneak gertu izango ditugunez, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek han-hemenka zaparrada batzuk utziko dituzte. Bereziki goiz erdian eta lurraldearen ekialdean, naiz eta mendebaldean ere bustiko duen, baina ekialdean euri gehiago izango da eta puntualki zaparrada mardule bat izango da. Ondoren, eguerdi arratsaldeko lehen orduan giroa lasaitu egingo da, naiz eta zeruan hodeiak nagusi izan, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki ilunabarretik aurrera mendebaldetik barrena beste fronteska bat iritsiko da, eta fronteska horrekin berriro ere mendebaldetik ekialdera euri pixka bat zabalduko da. Goiz partean hego-haizeak oso zakar joko du, bereziki haizegunetan eta mendi inguruetan, goiz erdian edo gehienez jota eguerdian hego mendebaldera egin eta indar dezente galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak ordea goraka jarraituko dute, minimoak 4 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 948-865-500 telefonoan edo 3www.talasoterapiazelai.com webgunean. Burdindegi honek euneko pinu zerrautzezko peleta dauka, eta aholkularitzarik onena pelete estufetan eta premia bakoitzera egokitutako su egurrean. Algain Hondarribia eta Algain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdinegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, Algainen! Arriaga Antzokian, Euskal Antzerkigintzaren estreinaldi berria. Tartean teatroaren Kandida. Patxo Telleriak idatzitako tragikomediak Miren Gaztainaga, Nerea Mazo eta Mikel Martínez ditu protagonista. Estreinaldia otsailaren 3 eta 4 Arriaga Antzokian. Ez galdu aukera. Sarrerak salgai Antzokiko lehiatilan, zein webgunean. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu.
lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz Irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz Irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu gaurko honetan ere analisi mailaren tenorea eta aktualitatearen errepaso egiteko gurean dauzkagu Mikel Urdangarin filosofoa eta Eguzki Urteaga soziologoa. Egunon. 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 Zer modu zaudete? Ondo. Oida. Ondo, aposten naiz. Aipatuko dugu, pasaden astean eman zuela jakitera Lab sindikatuak Bilboko etxebizitza komunitarioetan ematen ari zen esplotazio matxista eta arrazista sare baten berri. Nerea Lauzirika lankideak etxebizitza hauetan lan egiten duten 2 emakumerekin hitz egiteko aukera izan du. Esplotazio kasuaren biktimen erreparaziorik espero ez dutela nabarmendu dute, baina beren esperientzia partekatzea garrantzitsutat jo dute beste langile batzuek egoera berdina ez dezaten pairatu. Lander Martinezek jaso ditu elkarrizketa eta testigantza honen nondik norakoak. Ana eta Marta izen faltsuekin egin dute testigantza 2 emakumeek, migratzaileak biak Osakidetzako plantillako erizain batek administratutako egoitzetan lan egin zuten. Erizain hori gainera tankera horretako 10 bat zentroren jabea da. Martak lana bere ahizparen bitartez lortu zuela azaldu du. 2 biktimek ahotsak distortzionatzeko eskatu digute, errepresalien beldurragatik. El trabajo encuentro porque mi hermana trabajaba ahí. Ella trabajaba en la Alameda Getafe 31 que tiene ahí la residencia y pues me dice mi hermana Elisa, ¿quieres trabajar? Y le he dicho pues vale. Y pues me ha dicho, necesita pues personas, gente, y pues digo vale. Luego ella me llama y pues voy y hago una entrevista. Tenía la residencia de Barrieta número 1 y que la tenía en Reforma. Y fui a la entrevista y estaba la encargada y la tenía en obra, la estaba remodelando. Y fui y me dijo la chica, pues mira, esto hay que hacer, esto y esto y esto otro. Y le digo, pues bueno, ¿necesitas que me quede? Y me dijo, no. Mañana, como ya te he explicado, mañana vienes y ya te quedas sola. Vale. Behin lanean hasita atsedenik gabeko 7 eguneko lanastea zuela azaldu du. Yo ya tenía mis horarios que era viernes, sábado, domingo y lunes. Martes y miércoles era ir a la otra residencia, hacer noche, porque siempre hacía noches. Alguna vez que no iba alguien por la mañana, pues me decía, ¿será que puedes ir a la mañana? Y decía, pues vale. Y salía de allá y venía acá. Kontratu gabe lanean hasi zela argitu du eta hasi eta hilabetera arduradunak autonomo bezala lan egiteko eskatu ziola. Sí, era sin contrato. Y pues al
Al mes me dijo que me hiciera autónoma y me hice autónoma. Pero eso era falso autónomo. Sí, pero eso no. Porque ella me pagaba la seguridad social del autónomo. Vale. Yo lo pagaba y luego yo le devolvía el dinero. Anak berriz lana bere kabuz topatu zuela azaldu du, eta behin lana uztean ez zuela finikitorik jaso, ezta ez zituela kontratuz jasota zeuden oporregunak ez kobratu ezta aprobetxatu ere ez. Yo empecé a buscar como residencias y casas comunitarias aquí en Bilbao. Y llamé como que a varias de ellas y entonces me dijeron que en donde empecé a trabajar, me dijeron que llevara el currículum y ese día que lo llevé me dijeron sí, quedas y esta es como empezarías para tal fecha. Yo empecé en septiembre, como después del 15 de septiembre del 2023 y finalicé en enero 31 del 2025, el año pasado. Yo estaba de baja y lo que hice fue porque como yo cambiaba de tarjeta roja, que son de estos permisos que te dan por asilo, a tarjeta de residencia, y el abogado me recomendó que tenía que finalizar o comunicar a la señora que en ese momento me quedaba sin documentación. Yo no le avisé a ella que me cambiaba de documentación, sino que como yo ya iba de baja 5 meses, estaba aburrida, yo lo que hice fue salir voluntariamente. El tema conmigo fue que a mí no me... A ver, en octubre, o sea, mi baja fue de agosto, ¿sí? Justo para las fiestas de Bilbao, que empecé mala, hasta el 31 de enero estaba de baja. Pero en octubre, según la planilla, yo tenía vacaciones. A mí no me pagó mis vacaciones y también al renunciar no me dio finiquito, sino que solamente me dieron el pago de mi salario y eso en ese momento se quedó así. Jardunaldu erdiko kontratua zuela azaldu duanak, baina enpresak orduen kopurua errespetatzen ez duela salatu du. Ordu gehiago lan egiten zituen eta ez zituen horiek kobratzen. Tenía contrato de media jornada, o sea, yo tenía, según mi contrato, eran 17 horas a la semana y la verdad es que solo un mes del 2023, en diciembre, trabajé 17 días. En mi contrato serían 10 días máximo. Esos otros 7 días que trabajé. ¿El contrato o...? Eso es lo que te digo. En ese mes de diciembre del 2023 trabajé 17 días y yo dije, bueno, me gané más dinero. No. Entonces, de ahí en adelante, yo no permití que un día más, o sea, al contrario, trabajaba, digamos, este mes 9 días, el otro mes 10 días o 11 días y ya yo decía, bueno, por este mes compensa y para de contar. Bi langile horiek lanean zituzten betebeharrak zaintzan uztartzen zirela azaldu dute. Pues cocinar, limpiar el salón, fregar los platos que habían dejado de la cena, luego poner la mesa, luego ir a atender a 2 señoras que dejaban sin cambiar, ir a darle los medicamentos y pues eso, poner a lavar ropa, ponerse a planchar la ropa. Si había algo descosido, costurar, pues todo eso. Y nosotros, por ejemplo, si era en la mañana, la de la noche, como ya lo acaba de decir, dejaba hecho a veces adelantado porque, por ejemplo, si era una paella o eso, le tocaba a uno en el turno de nosotras hacer la paella. Pero por lo general, el mejor turno para mí era el de la mañana. ¿Por qué? Porque la de la noche también dejaba organizados los abuelos bañados o vestidos, o entre las dos terminábamos de organizar los que estaban de pie. Entonces, cocinar, porque igual hay que ponerle la fruta o hacer el postre. La de la mañana, casi siempre en el turno mío, dejaba a los abuelos sentados desayunando, entonces uno tenía que meter a lavavajillas o fregar lo del desayuno, terminar de dar los medicamentos, llevarlos al salón para que se sentaran, ir haciendo las camas, limpiando baños,
luego ya poner lo de la comida, luego ya empezar a hacer cambios de pañales para dejarle a el turno de la tarde ya el cambio de pañales de los usuarios listo, meter a la ropa de la lavada de la mañana, tender, y en la tarde cuando entraban era recoger la ropa que se había dejado en la mañana, darles la merienda, si ya los habían dejado en cama para la siesta, o si no, uno empezar a llevar a los que iban a la cama o al sillón, y luego ya pensar qué vas a hacer de cena, porque en el turno de nosotros sí nos tocaba hacer la cena, o una sopa, y como primero casi siempre, y segundo cualquier otro plato que estaba ahí pues en el listado. Dena den, zaintzaz gain, mediku edo erizain batek egin beharreko lan egin behar izaten zutela azaldu du ere Anak. Toda la parte que tiene que hacer una enfermera o un médico nos tocaba a nosotros cuando un abuelo se ponía mal, hasta que llegara la ambulancia y se lo trasladaran. Estar pendiente de la familia, llamarlo, o sea, todas estas gestiones. Y como son abuelos, casi cada semana siempre hay algo, pues. Martak nagusiarekin zuen harremana txarra zela azpimarratu du, behar baino denbora gehiago lan egitera behartzen zituela eta errespetu faltak egunerokoan ematen zirela azpimarratu du. Pues yo siempre discutía con ella porque yo no me dejaba nunca, porque ella me decía que tenía yo que cumplir y le decía, ¿cómo que tengo que cumplir? ¿Qué tengo que cumplir? Venir aquí, estar, le digo, como una negra trabajando y me decía que me está faltando el respeto. Y yo decía, pues si tú quieres que te respeten, respeta tú primero a los demás, y nosotros te vamos a respetar, por lo menos yo. Bi langile horiek etxebizitza horietan bizi ziren adinekoen baldintzak ahalik eta onenak izaten ahalegintzen saiatzen zirela azpimarratu dute, baina nagusiek gehienetan janari berdina ekartzen zutela kritikatu dute, eta horrez gain adibidez komuneko paperak hilabete osorako ematen ez ziela ere salatu dute. Esplotazio kasu hau emakume migratzaileei egin zaie, eta kasu honetan Anak hori tamaldu du, lana aurkeztean iruzur egin dieterako bai langilei baita etxe komunitarioetara bizitzera joan behar izan diren adineko pertsonei. Muchas aquí nos toca, yo creo que todas hacíamos en nuestros países algo diferente, y al venir acá pues la inmigrante indocumentada en el momento, tú que ves lo más fácil irte a una casa o fines de semana o todos los días empiezas a ir, luego te sacas el curso sociosanitario y entras a una residencia, pero lamentablemente lo que nosotros entramos no es nada real con lo que hay, porque yo tengo amigas que trabajan en residencias y para nada tiene que ver como estas situaciones. Tienen las condiciones, tienen las enfermeras, tienen los médicos, tienen todo. Otra cosa es que a mí me da mucha risa porque en las páginas web o en las tarjetas que te dan te venden una casa comunitaria perfecta. Te venden una casa con médico, con enfermera, trabajo de psicología, fisioterapia y nada. Los abuelos se van convencidos de una cosa y llega el tiempo y dice, pero esto no es lo que me vendieron. Bi emakumeek beren benetako izena ezkutatzea erabaki dute nagusioiak beraien aurkako salaketa jartzeko beldurra dutelako, baina beren esperientzia kontatzeko beharra ikusi dute langile berriek ez dezaten berdina pairatu. Hauexek, bi langile hauen testigantzen laburpena aipatu dute, egoera kaskarrean zebiltzala lanean 7 eguneko jardunaldiarekin, kontraturik gabe, ostera faltsu autonomoak izan da, edota ordaindu gabeko oporraldiarekin, edota aurreikusi gabeak ez zeuden ordu gehigarriak eginez. Zakit, jakin nahi dut, hasteko nola ikusten zuen testuinguru hau, oinarrizko sarrera gisa, Mikel? Bai, nik uste eta uziontan, argi eta garbi kasuntan lotzen dira, ez? Migrazioa, emakumeak eta zaintza, eta horren emaitza kasu askotan izaten da esplotazioa. Eta uste dut kasuntan, nabarmen esplotazio egoera baten aurrean gaudela, eta horren salaketa egiteko alegin batean, naiz eta ikusten dugun, salaketa egiteko ere zer nolako muga dituzten, eta nola egin duten, ez izenez hitz egiteko, eta ahots distortsionatuz hitz egiteko autua, besteak beste, esplotatua izateaz gain, jazarri izateko beldurrez. Beraz, Nikola, titular bat eman beharko banu horrez izango nuke. Eguzki? Izango nuke horrez gain, gertakizun horrek agerian uzten duela, azken hamarkadetan indarrean jarri den
publiko-pribatu ereduaren muga zein den, eta ondorioak zein diren. Zer gertatzen da, transizioaren ostean, momentu horretan, euskal instituzioak indarrean jartzen dira, eta momentu horretan erabaki behar da, osasunari, gizarte zerbitzuei, edota hezkuntzari loturiko zerbitzuak publifikatu behar diren, osoki, partzialki, eta zer egiten den ordu arte existitzen ziren entidadeekin, kontutan izan da, berezeki gizarte zerbitzuen eremuan oso lotuak zeudela elizari eta elizari loturiko erakundei. Eta frankismotik heredatu da ere presio fiskal oso apal bat. Eta orduan egiten den apostua momentu horretan da modelo mistoarena, publiko-pribatuarena. Komunitarioa ere, baina batez ere publiko-pribatuarena. Eta orduan gertatzen da, modelo horrek eutsi dio gutxi gora bera, krisi egoeran ez geunden bitartean, baina batez ere 2008tik landa ikusten da azken finean diru sarrera gutxitzen direla, gastuak handitu egiten dira, momentu horretan ez da presio fiskala handitu nahi, eta horren ondorioa da rekorteak eta murrizketak egiten direla. Eta horrek izugarrizko eragina izango du berezeki gizarte zerbitzuetan eta gizarte zerbitzuei loturiko erakundeetan, eta horietan sartzen dira etxebizitza komunitarioak, horretan sartzen dira adineko zentroak, horretan sartzen dira eguneko zentroak, eta bar. Eta horren ondorioa zen izan da Eusko Jaurlaritzak eta kasu honetan diputazioak, zeren diputazioak kudeatzen dituzte erakunde horiek, maila handi batean, edo diputazioak lotuak dira, erabakitzen dute lizitazio publikoak ateratzea, konkurso publikoak ateratzen dituzte ekimen, diputazioak berak egiteko ordez, eta enpresa pribatuak aurkezten dira lizitazio horietara. Zer gertatzen da lizitazio horiek oso apalak dira, diru kantitateari dagokionez. Eta horren, enpresek onartzeko kontratu horiek eta une berean benefizioak egiteko horrek bi ondorio dauzka. Alde batetik lan baldintzak asko kaskartzen dira, bertan lan egiten duten pertsonak ratio oso altua dituzte, ordu asko lan egiten dituzte, asteburutan ere lan egin behar dute, gauez ere lan egin behar dute, soldata oso apalak dira, maiz lanpostu horiek betetzen dituzten pertsonak ez dituzte beharrezkoak izango liratekeen kalifikazioak, eta beste aldetik ikusten da, ratioak oso handiak diren heinean, eskaintzen den zaintzaren eta zerbitzuaren kalitateak okerrera egiten duela. Eta hor ikusten da, ondorio dauzka garbiketari dagokionez, elikadurari dagokionez, arretari dagokionez, eta behin eta berriro errepikatzen ari den modeloa da. Orduan, aspaldiko urteetan, jada, adineko zentroetan bereziki, grebak biderkatzen ari dira. Kasu batzuetan, Bizkaian grebak iraun dute 2 urte, 3 urte ere bai, Gipuzkoan antzeko fenomeno bat ikusi izan da, Araban ere bai, eta ikusten da, azken finean, modelo hori maila batean ondo datorkiola diputazioei, zer ikusten dute aukera bat diru publiko gehierik ez inbertitzeko eremu horretan, eta beste aldetik, gatazka sozialak baldin badaude, horiek externalizatu egiten dituzte, zer azken finean, enpresa horien baitan gertatzen dira gatazka horiek. Eta orduan, diputazioak zentzu horretan eskua garbitzen dituzte egoera horren hau. Orduan, iruditzen zait, kasu partikular hau oso estremoa dena, egia da, baina kokatu behar da, testuinguru orokorrago batean zeinek hortara daraman eta horrelako deribak eragiten dituen. Demagun orain, hautetxiren bat edo eta foru aldundietako arduradunen bat entzuten dagoela, eguzki, eman dituzun azalpenekin, ondorio eztapena argia izan daiteke, inbertsio gehiago bideratu, zaintza esparruetara, eta bereziki, duela hilabete batzuk aurrekontuei buruz hitz egiten ibili ginela urte bukaeran, hor aipatzen zen hainbatetan Gipuzkoako kasuan esaterako Gipuzkoako foru aldundiak nabarmendu zuen zaintza esparrura diru gehiago bideratuko zuela, baina zuk eskainitako azalpenekin eguzki, zakitagian ulertu beharko genuke edo esan beharko genuke, diru gehiago ekarpen handiagoa burutzen duzu, egin behar duzulako, ez domin bat bezala, baizik eta hori egiten ez baldin bada, gainezka egiteko arriskua dagoelako, eguzki? Bai, hor daude bi gauza funtsezkoak direnak, bata da inbertsio publikoarena. Eta argi dagoena da, azpi inbertsio bat egon dela eremu horretan, eta horren ondorioak pairatzen ditugu, eta horren ondorioak pairatzen dituzte esan duen bezala bai langileek, eta baita ere egoiliarrek, eta beraien familiarrek, ez? Baina gero beste kontu bat da ereduarena. Eta hor iruditzen zait publifikazioaren beharra eta premia ezinbesteko dela.
datu bat emango dut. Gipuzkoari dagokionez, aipatzen baituzu Gipuzkoa, adineko zentroen 9% bakarrik da publikoa. 9% bakarrik. Horrek esan ditu, gainontzeko guztia direla edo pribatuak, proportzio handi batean, edo komunitarioak, alegia, 3. sektoreari ematen zaiola. Eta zergatik egiten du diputazioak autu hori? Handi batean askoz ere merkeago ateratzen zaiolako. Eta ondorio osoak aterako balitu, horrek esan nahiko luke publikatu beharko lituzkela, horrek esan nahi du askoz ere diru gehiago inbertitu beharko lukela, kalitatezko zerbitzu bat eskaintzeko, lan baldintzak hobetzeko eta soldatak egokiak izan ditezen eta konbenio kolektiboak errespetatu ditzaten, eta horrek suposatuko luke, azken fina presio fiskala handitu beharko lukela. Eta hori da diputazioak egin nahi ez dutena. Eta orduan, ekuazio hori argiki planteatzen ez den bitartean jarraituko dugu behin eta berriro antzeko kasuak aipatzen. Aipamen bat gehiago nahi baldin baduzu, Mikel? Bai, guztiz bat nator berak esan darakoarekin. Uste hemen argi eta garbi ikusten dela, administrazioak ezikusiarena egiten duela, ez? Baina horrek ez du esan nahi, administrazioa ez denik egoera horren jakitun, ez? Halako egoeren jakitun, esan da bezala kasu hau muturrekoa da, baina esplotazio egoerak, esango dugu, egiturazkoak direla, ez? Hain zuzen ere, nolabait, eguzkik planteatzen zuen bezala, alde batetik privatizazioaren bitartez, nolabait beraien ardurei muzin egiten die, balizko lan gatazken aurrean nolabait eskua garbitzen dituzte, eta horrez gain, beraiei badago kie, beste lan baldintzak betetzen direla bermatzea, eta horien ikuskapena egitea, eta uste horri ere muzin egiten zaiola, ez. Beraz, uste, hain zuzen ere, administrazioek bere gain, ez, askotan orain aipatzen da, ez, eskubideak bai, baina bete beharrak ere bai, administrazioak berari dagozkion bete beharrak bete behar ditu, baldin eta, kasuntan ikusten den bezala, azpi herritarrik izango ez dugu, eta baldin eta denei zaintza duin bat bermatuko bali mazaie. Goizeko bederatziak dira eta azken ordukoei dagokionez, esan beharra dugu, haizea dugu albiste. Ez duetanik eman haizeak eta egoera meteorologikoa baldintzatzen jarraitzen du azken orduetan Euskal Autonomia Erkidegoak, Nafarroak ala Ipar Euskal Herria abisu horiaren menpe jarraitzen dute, bolada bortitzak direla eta Ingrid igaro ostean, orain Josef Ekaitza da indarrean. Kaixo, Pegi eta kaixo, entzule hoi ere, egun hon, haitze-boladek 100 km orduko abiadura gainditu dute, hainbat tokitan azken orduotan, Bizkaian eta Araban bederatzirak arte momentu honetara arte mantendu da abisu horian, Nafarroan baina indarrean jarraituko du egun bukaerar arte. Azken orduetan 156 km orduko ufadak izan dira Urduñan, 140 km ordukoak Matxitxakon, 130 km ordukoak Zerrajan eta 105 km ordukoak Bilboko portuan haizeak gogor jotzen jarraituko du beraz. Eta nazioartean aipatu behar dugu, Frantziar estatuak lege bat onartu duela, astelean honetan 15 urtetik berakoi sare sozialetan sartzea debekatu zorrelako neurri bat hartzen duen Europako lehen herrialdea da. Gobernuak eta Emmanuel Macron presidenteak berak babestu duten testua astearte arratsalderako onartzea espero da, eta 2026ko irailean sartuko litzateke indarrean. Aldeko 116 boto eta kontrako 23 izan ditu. Franz insumis izan da aurka agertu den alderdietako bat, eta PSeren gehiengoa abstenitu eginda. Beste zenbait gai ere izango dituzte, eztabaidagai parlamentariek, hala nola lizeoetan telefono mugikorrak debekatzea. Ederto egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu eta lehen etxiko dugu, lehen albistegi hasieran aipatzen genuena, gaurko honetan arratsaldeko 5:00 Imanol Pradalesek eta Pedro Sánchezek bilera daukatela Moncloan, aipatu beharra dute, Gernikako estatutuaren betetze maila, oraindik falta diren 16 eskuduntzak eta bestelakoak, gaurko beste protagonista izango da ere, Antxon Alonso Zerbinabar enpresako administratzailea izango da, gaurko honetan Nafarroko parlamentuan, bertan, adjudikazio publikoen baitako batzordean azalpenak eskaintzen, goizeko 10:00 aurrera izango dau, eta gaur, Espainiar Kongresuan ere hainbat dekretu berretxiko dira, besteak beste, ezkutu sozialaren luzapena, edota baita garraio arloko bonifikazioak ala pentsioen igoera. Adi izan beharko dugu, ze dagoeneko Alderdi Popularrak eta Juntsek esan dute, ez,
ezezkoa bozkatuko diotela neurri hauei. Gaurkoan ere, badugu urte hurren bat, Jose Ramon Bengoetxeak lehen urtea bete du Euskal Herriko Unibertsitateko errektore gisa, eta urte honen balantzea egiteko agerraldi eskainiko du gaurko honetan. Ikusi beharko da ere, zer esaten duen, hezkuntza sailarekin dituen harremanei buruz, horre kalapita izan zelako EHUren aurrekontuei buruz. Eta aipatzekoa, baita ere gaurko honetan Donostiako Guardetxeko eta Igorreko Kinu gaztetxetako kideen aurkako epaiketak izango direla, Donostian zein Durangon, baita ere prentsa oharra ere helarazi digu Stop Fosilak ekimenak, manifestua egingo bai dute, eta esango dugu baita ere gaurko honetan zazki 1939 eta 1941 urteen artean bortxazko lanetan izan ziren pertsonen senidek kexa aurkeztu diotela Nazio Batuen Erakundetako giza eskubideen batzordeari, eta honen nondik norakoak arrazoiak eta honen edukia ere azaltzeko prentsaurrekoa eskainiko dute goiz honetan Iruñean. Bestalde, osasun kontuak ere albiste Eustatek zehazki aurkeztuko du gaurkoan osasunaren panorama izeneko ikerketa hau 4 urtean behin egiten da, eta bertan Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen osasun konturik esanguratsuenak azaltzen dira, besteak beste, ohiturak, prebentzio praktikak, baliabideak edota osasunaren arloan burutzen den gastua. Lan kontuetan eta ekonomia kontuetan, gaurkoan langabezia datuak jasoko ditugu. 2025 urtearen azken lauhilekoaren datuak zehazki, prentsaurreko eskainiko dute baita ere, Ene Bizkaia eta Enbak ostegun honetarako aurreikusi dituzten mobilizazioen berri emateko, gogoan dugu, Bizkaiko laborariak traktoretan joko dutela Bilboraino, ostegun honetan, eta baita ere, Esteilasek ere prentsaurrekoa eskainiko du gaurko honetan, hor zehazki Nafarroako auzitegi gorenak onartu ez duen kasazio errekurtso batengatikan, zehazki eskola jardunaldiei buruzko hainbat arau artikulu bertan bera gelditu direlako, baita ere aipatuko dugu gaurko honetan nazio gabeko sindikatuek ere prentsaurrekoa eskainiko dutela, telematikoki mundu mailako sindikatuetaz hitz egiten gabiltza, martxoaren 17ko greba orokorra babestuz, eta baita esango dugu baita ere kirol kontuetan zehazki Championsa ere aipagai izango dela atletiken gatikan, edota baita ere Europa mailako txapelketa izango da eskubaloi arloan. Kirol kontuetan berriz, Mari de Jon konpainiak 10. urte hurrena betetzen du, eta honen baitan, Kimu La Casa de Todos obraren estreinaldia aurkezten du. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei dagokinez badan nabarmentzeko jazoerarik, Salba? Gaurko izean izan den istripua Barakaldon Galdakaoko norantzan amaitutzat eman du trafiko zuzendaritzak, zehazki behi 30 errepidean 8. kilometroan hori autopilaketak mantendu egiten dira. Eta Nafarroa garaian edurteak izan dira asteburuan, horrela jarraitzen du egoerak ere, eta zenbait mendatetan, zenbait mendate itxita dude, zenbait errepide itxita Otxagabian eta Izaban esaterako, beste zenbaitetan kateak erabiltzea derrigorrezkotzat jo dute, beraz adi ibili puntu horietan eta dena dela ibili zaitezte kontuz. Errepideetan haize boladak gogorrak ditugulako Euskal Herrian, batez ere Nafarroan. Ederto, guraldiaren nondik norakoak ere jasoko ditugu, esanez, temperaturak peldu egin direla kostaldean, une honetan 16 gradu dauzkagu Donostiala Bilbon, 15 gradu Baionan, Ipar Euskal Herriko barnekaldean ere, temperaturen gorantza egin dute, 14 gradutaraino. Hauxe da, temperatura une honetan Donibane Garaziala Maulen, 10 gradu Iruñan eta Gasteizen berriz, 9, eguraldiaren nondik norako guztiak Ikerri Barluzeak. Depresio guneak gertu izango ditugunez, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek han-hemenka zaparrada batzuk utziko dituzte.
Bereziki goiz erdian eta lurraldearen ekialdean, naiz eta mendebaldean ere bustiko duen, baina ekialdean euri gehiago izango da eta puntualki bezaparradan mardule bat izango da. Ondoren, eguerdi arratsaldeko lehen orduan giroa lasaitu egingo da, naiz eta zeruan hodeiak nagusi izan, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki ilunabarretik aurrera mendebaldetik barrena beste fronteska bat iritsiko da, eta fronteska horrekin berriro ere mendebaldetik ekialdera euri pixka bat zabalduko da. Goiz partean hego-haizeak oso zakar joko du, bereziki haizegunetan eta mendi inguruetan, goiz erdian edo gehienez jota eguerdian hego mendebaldera egin eta indar dezente galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak ordea goraka jarraituko dute, minimoak 4 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Pase bikaina sartu. Bai. Bakar bagari doa gurutzeta. Bakar bagari egia zer egiten errematea. Gol! Txapeldunen ligan fasea gainditzeko partida erabakigarria iritsi zaio Atletiki. Orain bai. Ea hau da mentza gola izan daigen Atletiken Valeriana, ia pixka nervioak lasaitzen dian atzalde hortan. Asteazken honetan 9 laurden gutxiagotan hasita San Mamestik zuzenean Atletik Sporting Portugal. Eskuinarekin jaurti. Bai! Atletiken gola! Lehoiak txapeldunen ligan. Naiz irratia. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:10, hemen jarraitzen dugu naiz irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurko honetan Mikel Urdangarin eta Eguzki Urteagaren laguntzaz, eta aipatu dugu 9:00 boletinan, estatu frantsesak legea onartu duela, 15 urtetik berakoi sare sozialetan sartzea debekatuz, eta hain zuzen, lehen Europako herrialdea da, estatu frantsesa halako neurri bat hartzen, aldeko 16 boto egon dira, kontrako 23, Frantzia intxumituak zazki, aurka agertu den alderdietako bat, eta alderdi sozialista abstenitu eginda. Bueno, jakine dugu, ea zer nolako iritzia duzuen honi buruz. Buruza esan da, okerrez banago dagoeneko gogoan dut, sare sozial hauetan edo sare sozialetan orokorki sartzeko, hor, beti izaten dela, oharrezko lege ohar bat, eta horre aipatzen da, adin mugak eta alakoak okerrez baldin banago. Baina orain propioki hartu da erabakia, lege baten bitartez, eta jakine dut, ea zer iruditzen zaizuen, eta ea baliagarri izan ote daiteken, Eguzki? Bai, gogoratu behar da, berrikitan Australiako legebiltzarrak onartu duela lege bat sare sozialak ez daitezen erabili 16 urte baino lehenago. Frantziak 15 urteko langa hori aukeratu du. Aldez aurretik gogoratu behar da benetako debate publiko bat egon dela gai horren inguruan eta konsensu nahiko zabala dago bai gizarteko sektoretan eta bai alderdi politikoen artean, baiz eta baduden kontsensumizeko sektore batzuk zeinek ez duten nahiten ez hori begionez ikusten, baina oro har badago konsensus bat esateko sare sozialen erabilerak oro har eta bereziki sare sozialen erabilera goiztiarrak inpakto negatiboak dituela, bai gazten osasun mentalean, bai errendimentu eskolarrean, bai soziabilizatzerako orduan, eta horren ondorioz erabaki dute horrelako neurriak hartzea. Aldez aurretik erabaki zuten bigarren mailan bereziki kolegioetan
telefono mugikorren erabilera debekatzea, eta hor beste urrats bat eman da bide horretatik, eta uste dut ezinbestekoa eta premiazkoa dela. Hor, planteatzen den galdera eta gaioetan adituak diren teknikoek agerian uzten duten arazo nagusietariko bat da, ea horrelako debeku bat nola bete arazi. Kontutan izanik, oztopo horiek gainditzeko estrategiak eta trikimailuak erabili ditzazketela nerabek, eta horren ondorioz planteatzen den arazo nagusietariko bat da, ze benetako aukerak dauden horrelako neurri bat benetan eraginkorra izan dadin eta benetan aplikatua izan dadin. Printzipio hori dagokionez, iruditzen zait, hor badagoela adostasun zabal bat. Bai, agerikoa da, mundu mailan esango nuke hor badagoela kezka bat, ez? Eta nik hor, zalantza bat planteatzen dit honek, ez? Alde batetik, ez dut begitxarrez ikusten, baina bada zalantza muga bat ikusten dut, eta da, bat, orain eguzkik aipatzen zuen bezala nola betearazi, eta bi, eztabaida hauetan, etengabe, sare soziala beraiek ez ditugula auzitan jartzen. Hau da, planteatzen dugu, ea sare sozial horiek, ze adinetatik aurrera erabili daitezken edo ez daitezken erabili, eta beste, baina sare sozialak beraiek, nolabait tresna multzo, ez dakit, neutro bezala edo planteatzen diren, ez? Eta uste da inzunen, akaso hori problematizatzeko urratxara eman behar dela, ez? Kapitalismo digitala hitz egiten dugunean, azken baten ari gara esaten, herritarrok, orduan eta denbora gehiago erabili sare sozial edo telematiko horietan, orduan eta datu gehiago ematen ditugula, orduan eta informazio gehiago ematen ditugula, eta nolabait, kapitalismo digitalak orduan eta onura handiago kateratzen dituela, ez? Eta horretarako, hain zuzen ere, alik eta denbora eta informazio eta datu gehien eskaini ditzagun, mekanismo ikaragarriak daude, ikaragarri sofistikatuak direnak, hain zuzen ere gu etengabe engantxatuta egon gaitezen. Hau da, mugikorra ez hartzeko alegin bat egin behar da. Korrontaren kontra jo behar da, gaztetan zer esanik ez, baina ondoren ere bai. Hau da, jada hain gazteok ez garenok ere, edo jende oso helduak ere ikusten dugu, nola etengabe harrapatzen gaituen, mugikorrak, sare sozialen logika horrek, hain zuen ere horretarako eginda duelako, guk alik eta denbora gehien pasatzeko. Beraz, uste dut hain zuen ere eztabaida horri ere heldu behar zaiola, eta sare sozialen jabe pribatu hoiei ere, neurriak eta muga jarri behar zaizkiela. Kuki ez hitz egiten dugunean esate baterako, gainaz ekologikoki ere sostenga ezina dira, edo algoritmo ez hitz egiten dugunean, ze algoritmo sustatzen dira, ze eduki mota, nola bilatzen da etengabeko estimulo hori, uste dut, eztabaida horri heldu behar zaiola gainontzean, oso zaila delako, nolabait hortik akotxartan esango dugu desengantzatzea, bai gazteta, baina baita ondoren ere, ez? Eta uste dut, sare sozialek, bestela egituratuko balibera eta bestela diseinatuko barila, fenomeno interesgarri bat izan daitezkela, eta hor, eztabaida interesgarriak egon daitezkela, baina horrien jabetzari, diseinuari, kokiei, algoritmoei, horri ere eztabaida horri heldu behar zaio, gainontzean oso zaila delako korronte horren kontra egitea. Aipamen txiki hau egin ostean aurrera egin beharra dugu, goizeko 9:04 pasata, adi gaude, izan ere erandioko airean metal pixudunak onarturikoa, baina maila altuegoetan daude. Horixe bera berretsi du ikerketa zientifiko batek, eta honeko hartarazi du, gaur egungo neurketa sistemek ez dutela, benetako esposizioa neurtzen. Egoera hori bizi duen bizilagun batengana jo nahi izan dugu gaurkoan, gurekin da Ziortzailona, Herrikoi elkarteko ordezkaria. Egunon? Egunon, bai, Auzuko Herrikoi elkarteko kidea eta baita ere eskutigoaz lan honetan Herribideak Katebarik elkartearekin ere. Horixe bera zehaztuta jakin nahi dugu, zer egoeratan bizi zaudeten, ikerketa batek bizi duen errealitatea azalerazi digulako. Halako ikerketa bat eskatzeko ideia nola sortu zen? Azteko gure herriak historio beltza dauka kutsaduraren gaiarekin. 60. hamarkadaren bukaeratik hasita gaur egunera arte, ez? Orduan, gure herriko imaginario kolektiboan beti kutsaduraren gaia presente egon da. Ez dezagun ahaztu, bildako ditugula herrian, 79. urtean Jos Mureta eta Antxon Fernandez polizia frankistak erailak kutsaduraren kontrako mobilizazioetan. Orduan, hortik
eratorrita gaur egungo arazora ailegatzen gara, ez? Orduan, 2014an gure bi elkartek kutsaduraren gaia jorratzen hasi ginen, auzokideen kezak jasoz, ez? Nolatan kiratza jasanezina zegoen, dastamenan metala zaporea, arnasteko zailtasunak, garai horretan batez ere zarata industrial handia, eta barez, lo egiteko zailtasunak, eta barez, orduan, 2020an kutsadurarik ez proiektua aurkeztu genuen, paraleloki kaleko mobilizazioekin hasi ginen, eta kontzientzia erazteko hainbat ekintzekin, artea erabilizan dugu ere tresna bezala, abotza emateko gure arazoari, eta arazo multifaktoriala da, aurpegi asko ditu eta tresna guztiekin aurre egin behar zaio. Eta gero, 2020an, lehengo proiektu batekin hasi ginen, hau zen airearen zaindaria proiektua, eta bertan 300 erandiostarrok parte hartu izan genuen, eta egiten genuna zen Ibertzibiz fundazioarekin, Zaragozakoa, Ibertzibiz fundazioaren proiektu batean parte hartu, eta 300 landare, marrubi landari izan genituen zaintzen, eta gero aztertzera eraman izan genituen bere ostoak, eta zientzilarien irakurketa izan zen, gure airearen kalitatea, Bartzelona eta Madrilekoa, baino askoz txarragoa zela. Eta hortikan, gero, bigarren proiektu hau, sakonagoa airearen kalitatea neurtzeko. Zientzia Instituto Pirenaikoko zientzilariekin, eta baita ere dira ikerketa kontseilu goreneko kideak. Bai? Hor zehazki, ondorio argigarria dena da, zuk esan duzu, Madrid eta Bartzelona baino kalitate kaxkarragoa duela, erandion aireak, ezagit, honen berri behintzat ez genekien, edo behintzat ez da hau, albistetan atera izan den kontu bat, eta neurketa sistemak badaude, zer gertatzen da, utxe egin dute hauek? Utxe egitea baino, agian hitz egin beharko genuke neurketa sistemen metodologiari buruz, ez? Orduan, zu figuratu oso adibide argia baten bitartez azalduko dut. Zu figura ezazu zaudela filme bat ikusten, eta ikusten dituzu eskena solteak. Orduan ez duzu ondo ulertzen. Orduan, politikariek eta esaten dutenean, legearen parametroen barruan gaude? Bai, legearen parametroen barruan gaude, egia da, baina ez da egi borobila. Zeren, kutsadura pikuak ez dira neurtzen. Piku altu eta osasunerako arriskutsuak. Ze neurgailu ofizialek egiten dutena da batazbesteko bat. Orduan, piku altuak urteko batazbestekoaren barruan desagertu egiten dira. Eta piku arriskutsuak dira, ez dira inon agertzen. Hori da arazoa, nola neurtu. Aldiz, guk egin dugun neurketa honetan, txosten honetan agertzen den neurketetan, izan da jarraiango neurketa bat. Eta hor, bai ikusi izan da egun batzutan, konkretuak eta denboran zehar, legeak ezarritakoaren gainetik egon garela. Hor bai ikusten da. Bai, eta hor, ez dakit, okerrez banago, edo behintzat gutxieneko ezagutza batetik, nagusiki Asuako ingurua da, aire kutsadura honen sorburu, bertan industria asko dago, ez da? Bai, esan dudan bezala, eragile anitzak daude, kutsatzaile anitzak daude, eta iturri anitzak daude. Ez da enpresa bakarra, eta ez dira bakarrik enpresak. Argi dago, Asuaran poligonoan neurketak hartu izan ditugu, ere, ze puntu ezberdinetan hartu izan ditugu. Neurketak egin izan dira bai herrigunean, eta bai industrigunean, eta gero onbaratu dira bien arteko emaitzak, eta bai ikusi da, metalen metaketa handia dagoela industrian, bai? Poligono Asuaranen.
Zergaitik, bertan badaudelako lantegi oso kutsakorrak. Lan egiten dutenak, siderurgia, fundizioak, baita ere metal arriskutsuen tratamenduan aritzen direnak, eta metal arriskutzen berziklaian edo aritzen direnak, eta klaro, gero, ondakin guzti horiek badoaz edo airera eta airetik soldura eta uretara. Bai, adibidez, badaude partikula batzuk oso arriskutsuak, direla mikropartikulak 2,5, eta dira partikula oso finak. Orduan, partikula horiek, izakiok eta animalioak erraz arnazten ditugu, eta gero ere kate trofikoan metatu egiten dira. Ez, gero gure ibaiak ere kutsatu egiten dira, gure lurra ere kutsatzen da, eta hor metaketa bat dago gure organismoan, iturri ezberdinetik jasotzen dugulako kutsadura, bai. Eta enpresa hauek ze motatako kutsakorrak botatzen dituzte, adibidez nikel eta kadmio toxikoak eta kartzinogenikoak direnak, nikela heriotzataz altua emoten duena, eta gero ez du gaztu behar, populazioan sektore aulenak, umeak, zaharrak, gaixo kronikoak, kutsaduraren eraginetara esposizio gehiago dekotela, umeekiko eraginak, ondorio bezala dauka barnazketa arazoak, asma, eta adibidez garapen kognitiboan kalteak. Beste batzuen artean. Eta horrez, aukera izan duzu ere, Asua ibaia neurtzeko? Bai egin izan ditugu azterketak, eta bai eta ere datua jaso eta ekintzak berton egin, baina oraingo txosten honetan, batez ere airearen kalidadean sakondu dugu. Bai? Argi dago metalak uretan ere metatu egiten direla, argi dago ere tximinietatik ateratzen dena garbi ez dela, aire garbia edo lurrin garbia ez dela, eta argi dago ere batzutan erabiltzen dituzten makinak kosteko erabiltzen duten ura, gero ateratzen denean gardena ez dela. Horre burura ere etortzen zait, horra aipatu duzula, kutsadura hau kate trofikoan biltzen dela, erandio goikoa inguruan, badaude abereak edo eta badaude ere, belardi asko, gero bertako belarra moztu eta aberei emateko, ez dakit, kezkatzekoa izango litzateke hau ere? Nik esango nuke arrazoiak daudela kezkatzeko, eta neurriak hartu behar direla gure osasuna babesteko. Baina ez da nik esaten dudanik. Baizik eta zientzilariek esaten dutela. Eta gainera datuekin. Orduan, nik esango nukena izango zen agintariek, boterea daukatenek txostena irakurtzeko eta neurriak hartzeko. Hori da esango nukena. Horre, Erandioko alkateak da erantzun die ikerketen emaitzei eta bere arabera, neurtutako baloreak legeak baimendutakoaren barnean daude eta ondorioz ez dira arriskutsuak osasunerako, zer diozue? Ausarta dela. Nik dinot, dugu dinogu ausarta dela. Zergaitik ez duelako oraindik txostena irakurri, orduan nahiko harrigarria da publikoki deklarazio hauek egitea txostena irakurri barik. Egunkariaren artikulu beran, onartzen du ez duela aztertu txostena. Orduan, ez dakit nolatan ez estatuteken zientzilari prestigiotsu batzuk egindako txosten bat irakurri barik. Harritzen nau. Eta horre administrazioari dagokionez, ez dakit, pentsarazterako eman dezake akaso, zuek ondorio estatu duzuelarikan, horre erabiltzen diren neurgailu horiek ez dituztela pikoak neurtzen baizik eta bataz besteetan murgiltzen direla, izango dira Euskal Herriko bestein bat txoko egoera beretsuan izan daitezkenak? Seguruenik bai, ez dugu ahaztu behar airea datorrela eta badoala, ere. Orduan, ez da bakarrik txosten honen balioa, ez da bakarrik
Erandioko herriarentzat, baizik eta inguruko herri guztientzat, eta orokorrean ere. Hau da, muga geografikoak, ez dakit nola zan, kontu honetan simbolikoak dira, osea, dinot, Erandio eta Leioa, gertu daude. Osea, hor dagoen marra banatzen, iaia ez da existitzen, pausu batean zaude Erandion eta bestien zaude Leioan. Bilbo handian, Erandio desanexiora arte, Bilbo handiaren partea zen, gertu daude. Kutsadura iturriak berdinak edo antzekoak dira. Orduan, noski baietz nolabait estrapolatu daitezkela duda barik ondoko herrietako emaitzetara eta eragina dutela ere oroar gure guztion inguru giroan. Eta aire kalidadean. Bai, barkatu. Egoera honetan nolako neurriak eskatu dituzue? Beno, alde batetatik eskatu dugu erabakiak hartzea eta gure osasuna babestea eta horretarako baliabideetan dirua gastatzea. Hori argi dago. Egin behar da ikerketa toxikologiko bat, bai gure inguru giroan eta bai gizakion osasunarengan dekon efektuak aztertzeko. Neurketak fidagarriak izan behar dira, jarraiangoak izan behar dira, eta egunero egin behar dira, eta urtero. Eta bueno, nik uste hauek direla badaude beste batzuk ere, baina nik uste, eta gero, bueno, partikula, esan duan 2,5 mikropartikula hauek fina direnak, murriztu, neurriak hartzea hauek murrizteko. Bai? Eta metalen metaketa ere murrizteko. Eta baita ere, definitzea eta horretarako boterea dekotenek baliabideak dituzte. Definitzea argi eta garbi iturriak zeintzuk diren. Gu zehaztu ditugu iturriak orokorrean, baina baliabidea dekotenak dira izenak jarri behar dituztenak eta neurriak hartu behar dituztenak. Horrein justu, elementu garrantzitsuena izango da, horre enpresa horiekin zer egin beharko den, enpresa horretan, aldarrikatzen dena beti, aberastasuna sortzen dela, enplegua sortzen dela, egun batetik bestera, itxi ezin dira itxi, ez dakit, hildo horretan. Ez dugu hori inoiz eskatu, hori oso ondo dago argitzea, ez dugu inoiz eskatu lantegiak gure bi elkartek behintzat, lantegiak iztea, hori ez da erreala, eta, agian desagertuko zan arazo bat, eta sortuko zan beste bat, langabezia. Ez da hori gure asmoa, inundik inora, baina normala denez, guk eskatzen dugunez da gure osasuna eskubidea babestea eta defendatzea, eta normala denez, hainbat irabazi lortzen dituzten enpresek gure osasunean ere inbertitu behar dut, eta behar beharrezko segurtasun neurriak izan behar dituzte. Eta gero, agintariek bere lana ondo egin behar dute, eta ziurtatu dena behar den moduan dagoela. Adi, izango gara, gertatzen denaz derion aurrerantzean, eskerrik asko, bertako errealitatea gure ekartzatik. Venga, agur, aurrera. Nahi duzun arte. Aipatuko dugu, Mikel eta Eguzki, zer iruditzen zaizuen gertatutakoa, ederki asko azaldu digu, ziortza jonak zer nolako egoeran bizi diren, hor industriaren ondorioz, metala daukate airean, eta aipatu digu, kezkatzekoa den elementuetakoa, besteak beste, hori, bertako toksiko horiek katetrofikoan metatzen direla, eta horre metal metaketa handi horiek sorburu dutela industria, noski, hor ondorioz segituan etortzen den galdera ere bada, nun egin beharko den aktibitate hori, zer gertatu beharko litzateken horrekin, esan du, ez dela erreala hauek istea, baina, bai interesgarria dena da, enpresa hauen irabaziak inbertitzea baita ere osasunean, jakin edut, ea zuei zer iruditzen zaizuen hau, Mikel?
Bai, bueno, elementu pila bota ditu, berak esan du, ez? Kutsadurak aurpegi asko dituela, ikusi dugu ondorio asko dituela, beste osasunean, ekosistemetan eta beste. Bai, hor elementu ugari daude, ez? Nik pare bat aipatzearren, gogoratorriz zaidan atzo hau prestatzerakoan, eta orain elkarrizketa entzundakoan, COVID garaia. Zakit gogoan dugun, COVID-a etzen garaik onena izan, noski, baina, albo ondorio batzuk izan zituen, ez ustekoak izan zirenak, eta neurri batean positiboak izan zirenak. Eta bat izan zen, airearen kalidadea izugarri hobetu zela. Aktibitate industriala erabat gelditu zen, edo nagusiki gelditu zen, ez dut esan nahi hori gertatu behar denik, baina momentu hortan ala gertatu zen ala beharrez, eta horrek ekarri zuen, tartean asmatikoak garen ontzako, sekulako hobekuntza arnasterakoan eta beste. Eta gogoan dut, garai hartan, Ana Galarraga zientzialariak berrien argitaratu zuela artikulu bat izena zuena irtenbidea airean dago, eta berak planteatzen zuen, aire garbi eta segurua arnastea funtsezko eskubide badela, eta bere garaian urarekin egintzen bezala, ezinbestekoa zela, garai hori probestea, bain zuen ere horren bueltako jarraipen bat egin, eta hori bermatzeko, aire garbi eta seguru bat bermatzeko, berrantolaketa esango dugu sozial, politiko, ekonomiko bat egitea, bain zuzen ere, garai hortatik irakaspenak atera ditzagun. Eta usteet, hor dagoela gakoetako bat, ez? Hau da, esan dugun bezala, ez da arazo partzial bat, hau da, ekosistema, esango dugu, ez? Politiko, sozial, ekonomiko, kultural oso batekin lotuta dago, hau da, eredu sozioekonomiko oso batekin lotuta dagoen arazo bada, eta nola egingo dugun, egokitzapenak egin, beste hau lotuta dago trantsizio ekologiko eta energetikoarekin ere, eta bai, industriak berpentsatzeko esate baterako aire garbi eta seguru hoien argitan, eta beste hainbat elementu, adibidez, auto pribatuak ere aipatu behar ditugu ezin bestean, beste kutsaduraen sortzaile nagusitakoak direlako, hau da, nola berrantolatuko dugun dena, hain funtsezkoa eta oinarrizkoa den hori, aire garbi eta seguru hori bermatu dakigun, ez? Uste hor dagoela erronka, eta lehen aipatu da, ez, industria, kontu ez da istea, hau da, kontu ez da industriari gabeko herri bat eraikitzea inondik inora ere, baina berrindustrializazioa hitz egiten denean, industria gaur-gaurkoz mahai gainean ditugun erronketara egokitzea hitz egiten dugunean, beste trantsizio energetiko eta ekologiko hori ere aintzakotzat hartu behar dugu, baldin eta erronka horien neurriko egiturak eta industrial ekonomiko bat egingo bada. Eguzki? Kutsaduraren gaia aspalditik dator, elkarrizketatuak berak aitortu du erandion, da 1979an hildako bat izan zela horren ondorioz, eta 1970 geroztik azken finean benetako kezka bat egon dela herritarren artean uraren eta airearen kutsadurari dagokionez, eta horrek ukan ditzazken ondorio dagokionez osasun publikoan. Gogoratu behar da, frankismo garaian ez zegoela inongo kezkarik inguru giroari dagokionez, eta ez da osasun publikoari dagokionez ere bai, eta horren ondorioz, nola sektore industrialak pisu handia zeukan Euskal Herrian, bereziki zonalde batzuetan, horrek izugarrizko ondorioak izan zituela inguru giroan. Gogoratzen dut, 80. hamarkadan, nik familia daukat Tolosan, eta Tolosan inguruan papelerek zeuden, eta orduan papelerek bereien isuri kimikoak errekan botatzen zituzten. Eta horren ondorioa zen, goizean pasazintezken errekaren aurrean, eta kolore gorria zeukan, eta arratsaldean pasatzen zinen, eta kolore berdea zeukan, eta izugarrizko usaintxarra ateratzen zuen, eta ikusten zen hor izugarrizko produktu kimiko asko zegoela, ez? Eta hori gertatzen zen uran, baina baita lurrari dagokionez, edo aireari dagokionez, eta orduan, luzaroan, industriari eman zaio lehentasuna, kezka gehierik izan gabe osasunari dagokionez. Orduan, geroztik, 80. hamarkadan, eta batez ere, 80. hamarkadan, hasten dira benetako planak martxan jartzen, pixkat industriak ukan ditzazken ondorio ekologikoen inguruan neurriak hartu daitezen, eta horre hobekuntza batzuk egon dira. Baina lata guztiz ere, oraindik lan asko dago egiteko, duela pare bat urte Osakidetzak publikatu zuen txosten bat, non agertzen zen gaixotasunen prebalentzia Euskal Autonomia Erkidegoko zonalde ezberdinetan. Eta ikusten zen,
segun eta pertsonak nun bizi ziren batzutan, gaixotasun batzuk, pairatzeko prebentzietan izugarrizko diferentzia zeudela. Izan daila, sistema respiratorioaren inguruko gaixotasun inguruan, gaixotasun kardiobaskularren inguruan, minbizien inguruan, eta kasualitatez, zonalde batzuetan, non adibidez minbizi asko zeuden, oso hurbil zeuden fabrika batzuei, edota zonalde industrialei, edota enpresa garrantzi eta esanguratsuei. Eta hori besteak beste gertatzen da Erandion bertan, non hor badagoen produktu kimiko batzuen eta batez ere metal astunen berziklajea egiten duen enpresa bat dago. Eta orduan, hor herritarren artean kezka dago, ikusten baitute, hor badaudela emanazioak, eta emanazioak airean ikusten dira, baina airean baldin badaude, baita nahi ez uran ere badaude, eta lurran ere badaude. Eta horrek ekosistema bat sortzen du, oso arriskutsua dena, bai ekologiari dagokionez, baina baita ere osasun publikoari dagokionez. Iruditzen zait, Hego Euskal Herrian badago industria sektorearen ikuspegi oso positiboa, baikor bat, eta ekarpen handiak egin dizkio sektore ekonomikoari, aberastasuna sortu du, enplegua sortu du, lan baldintza onak ere eskaini ditu, baina agian gutxietsi da horren inpaktu ekologikoa eta osasun publikoan ukan dezaken inpaktua, eta iruditzen zait, garaia dela gai horri benetan heltzeko. Zeren, Frantziar estatuan adibidez kalkulatzen da gaur egungo minbizien 60% baino gehiago faktore medioambientalei lotua dagola. Horrek esan du, inpaktua oso itzela eta handia dela. Bai, uste dut Osakidetzaren txosten hori aipatzea, guztiz pertinentea dela, ez? Askotan Osakidetzatik bertatik ere ez esaten zaigu, nolabait edo iradokitzen da, baliabide publikoak normalan bezala mugatuak direla, aldaketa soziodemografiko handia daudela, nolabait denari ezin zaiola aurre egin, murriztu egin behar direla zenbait zerbitzu, eta uste eta izuen ere honek mahai gainean jartzen duena dela, benetan trantsizio ekologiko bat egiten balin bada, eta lortzen balin bada aire garbi eta seguru bat, zenbat gaixotasun ekidingo lirateke, eta ondorioz, osasungintzan publikoari dagokionan bertan ere, uste egongo litzatekela aukera, baliabide gutxiagorekin, edo baliabide berdinekin askoz ere zerbitzu hobe bat eskaintzeko. Ez da beraz, uste, hain zuen ere honek frogatzen duena dela, bestea beste, baliabide publikoen ikuspegitik ere ezinbestekoa dela trantsizio ekologiko hori egitea, eta horrek, aukera asko irekitzen dituela, ez? Eta hor badago beste elementu bat, eta hor elkarrizketatuak berak ere aipatzen zuen, ez? Eta zan, administrazioaren papera, ez? Eta hemen berriz lehen publiko-pribatua zaritu gara, eta uste honekin ere lotura duela, ez? Lehen esaten genuen, ez? Esate baterako erresidentzien kasuan, edo zaintzari dagokionean, askotan kolaborazio publiko-pribatua deitu zaiola, denon, ez? Gizarte osoaren ardura izan beharko luketen auzi esentzial hoiek, zenbait enpresa pribaturi delegatze horri lotuta egonda, ez? Eta askotan, irabaziak pribatuak izan dira, eta jakigun bezala, kalteak eta kalte horien kudaketa publikoa izan behar izan da, ez? Eta hain zuten ere, lidergo publiko batez hitz egiten balin bada, eta bestelako, eredu batez hitz egiten balin badegu, besteak beste zinbestekoa da, eta orain guzkik esaten zuen horren hildotik, sektore pribatu delako horrek ere, irizpide eta baldintza publiko jakin batzuen baitan aritzea, eta horretarako zorroztasun bat izatea, ez? Eta tartean, baldintza sozial batzuk, lan baldintzak bestea beste betetzea, eta baldintza ekologiko batzuk ere betetzea, eta betearaztea. Uste hor administrazio bere gain hartu behar dituela dagozkion ardurak, ezin duela izan, nolabait bere ardura imuzin egiteko aitzakia bat, kolaborazio publiko-pribatua delako totem hori. Beraz, uste, hor administrazioak kasu honetan ere, bestelako ardura eta erabakimen bat erakutsi behar duela. Interesako ere iruditu zait, zer nolako azalpena eman digun, gaur egun baliatzen diren neurketa publikoei buruz, metafora batekin, ederki azaldu digu Jonak, zaila dela, pelikula bat ikustea, eszena solteak ikusten baldin badira bakarrik, esan digu pikoak ez direla neurtzen, eta neurgailuek bataz bestekoa hartzen dutela, ez dakit, zalantzarik sortzen dizue, honen berri izateak eguzki? Hori benetako galdera bat da, zen azken finean,
ez bada ikerketarik egiten edo ikerketa horiek ez badira produktu edo sustantzia edota metal guztien inguruan egiten eta ez badira modu sistematikoan eta linealean egiten, argi da ona da, aurkituko duzu bilatzen duzun hori. Eta bilatu ez bat nahi baduzu, azken finean egiten dituzu analisi esporadiko batzuk, puntual batzuk, eta soilik aztertzen dituzu metal edo sustantzia edo produktu determinatu batzuk. Eta horren, zer gertatzen da, normatibak berak nola ez duen xehetasun, normatiba bera ez den xehetasun guztietan sartzen, horrek zerrikituak uzten dizkio, eta bai fabrika hundiak, enpresa hundiak, eta bai administrazio publikoak hori baliatzen dute, esateko, azken finean, egiten diren neurketak norman barruan kokatzen direla, nahiz eta begibistakoa izan, izan da dira usaimenari dagokionez, edo dastamenari dagokionez, edo eta ura bera edaten delarik, edo eta irea arnasten delarik, hor arazoa dagoela. Eta orduan, badago batzuetan hipokresia puntu bat, eta horren datu horien atzean gordetu egiten dira. Zagertatzen da, benetan balego borontate bat, ikerketa oso sakonak, zehatzak, sistematikoak egiteko, horrek agerian utziko lituzke, uste dena baino askoz ere sustantzia toksiko gehiago daudela airean, lurrean eta urean. Ipar Euskal Herrian gauza bera gertatzen da. Benetako kezka dago, metal batzuk, oso toksikoa direnak eta osasunarentzako kaltegarriak direnak, oso presente daudelako, besteak bestea, uran eta ura naiz eta tratatu, sustantzia batzuk ez dira desagertzen tratamentu horien ostean ere bai. Eta horren, Ipar Euskal Herrian, berezik kostaldean, badago benetako kezka bat horren inguruan, eta ikusten ari gara, zonalde horien inguruan bizi diren sektore eta zonaldeetan, memizia batzuen prevalentzia handiagoa dela. Eta hori begistako da, eta gero ez da gehiago, mai gainean jartzen den gai bada, komunikabide batzuk, Frantses telebistak, France 5 telebistak emankizun propio bat dedikatu zion gai horri, eta horren ondorioz, Ipar Euskal Herriko ere autetxiak ere posizionatu behar izan zuten, eta Euskal Elkargoak ere bere normatiba ere berrikusi behar izan zuen egiten dituen analisien inguruan, eta horren ondorioz hartu beharreko neurrien inguruan. Beraz, administrazio publikoari ere exigentzia gehiago eskatu behar zaiola, eta hor, erakunde ekologistek, herritar mugimenduak bere biziko garrantzia dute. Zurekin itxiko dugu aipagaina, Mikel. Bai, ez daukat ezer gehitzeko uste, hor dagoela gakoa, halako neurgailuak, guzkik aipatzen zuen bezala askotan ez, aurkitu nahi den hori bilatzeko, trekimailuak izaten direla zenbait kasutan behintzat, eta uste, balen esaten genuen bezala, administrazio publikoak bestelako, ez dakit, erabakitasun eta iniziatiba eta erantzunkizun bat bere gaine hartu behar duela, hain zuzen ere, aire garbi eta seguru bat arnastea, auzi publiko eta sozial ezinbestekoa delako. Esango dugu, baita ere, heldu dela Sánchez eta Pradalesen bitarikoaren eguna. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariaren esanetan, bilera gakoa izango da Espainiar gobernuaren eta Pedro Sánchezen borondate politikoaren berri izateko, arratsaldeko 5:00 bilduko dira Moncloako jauregian. Topaketa bitariko harremana mantentzeko xedearekin egingo da egonkortasuna eta elkarrizketa lehenetsi. Harremanen egoera bi esekutiboentzako interesekoak diren kontuak aztertuko dituzte bertan. Hala ere, azken asteetan lehendakaritzarentzat bilera honek bestelako kutsua izan du 2025ko abenduaren 31 duela hilabete igaro da eta Gernikako estatutua betekabe dago EAJ eta PSOEk sinatu zuten moduan. Hau nahikoa ez eta uztailetik adostuak zeuden 5 eskuduntzak hilabeteko atzerapenarekin heldu dira urtarrilaren 16an, Imanol Pradales lehendakariak esan zuen ezin zela hala jarraitu. Orain beraz, negoziazio fase berri bat zabaltzen du. Ebaluazio txosten bat prestatzen ari gara, sinatutako akordioen betetze maila jasotzen duena. Hori izango da gure oinarria aldebiko azterketarako. Eta argi eta garbi esango dut, aldebiko azterketa funtsezkoa izango da, Espainiako gobernuaren eta Sánchez presidentearen benetako borondate politikoa egiaztatzeko. Lehendakariak iragarri zuen akordioetan betetakoa eta betekabekoaren baitako ebaluazio txostena eramango ziola Sánchezi. Txostenaren berri izan gabe baieztatu daiteke Pedro Sánchezek eta PSOEk ez dutela akordioa bete, baina ikusi beharko da ea lehendakariak beste aukera bat emango ote dion. Egoeraz kexatu zen unean negoziaketa fase berri batekin jarraituko zutela iragarri zuen.
Aurrera egin dugu, bai, egia da. Azken urte honetan 10 eskumen berri eskualdatu ditugu, eta hori ona da. Baina egia da baita ere urritik, Espainiako gobernuak mahai gainean dituela Gernikako estatutua osorik betetzeko falta diren azken 10 proposamenak. Azken 16 hezkuntzei dagozkien 10 bloke negoziatu beharko dituzte eta jeltzaleek iragarri dute bestelako moduak beharko direla aurrerantzean. Maria Uberretxena. Bueno, gertatutakoa gertatuta, beti daukagu inkognita edo hori ez da mai gainean guk eskatu dioguna gobernuari da hemendik aurrera gelditzen zaigu negoziaketan, mesedez aldatu dezagula negoziaketa egiteko modua izan ere, izan dira pertsona bat. Ez da antzi behar Pedro Sánchezek bere interes partikularrak eramango dituela bilerara. Hau legegintzaldia mantendu eta EAJaren babesa bermatzea da. Hauteskundean heldu arte horrela ezin daitekeela iragarriarren dagoeneko Aitor Estebanek esan du aukera den bitartean EAJak partida jokatuko duela. Hamarkadetako atzerapenarekin datorren Gernikako estatutuaz gaindi, EAJ, EH Bildu eta PSE negoziaketan dauden estatutu berri baten oinarriak adosteko Espainiar Gorteetako botere orekarekiko baldintzatua jaioko den akordioa. Testu inguru honetan ikusi beharko da, nolakoa izango den gaurko bilera hori. Duela aste batzuk hemen gurean azken aldiz izan genuenean Unai Fernandez de Betoño gogora ekarri zigun, hau negoziaketa bat zela eta negoziaketek berez ekartzen dutela, uko batzuei egin beharra, akordioa lortzeko bidean, horri buruz ere galdetu genion Mario Berretxenari, baina berak esan zigun, akordioan lehen etxizela, uztailan dagoeneko adostu zen hori, eta ez dakit, partekatu nahi dut elementu hau zuekin, ze, egoera konplexua da, jakin nahiko nuke, zerri egin altzaion uko, edota bestela ere eskatzen denean abiadura, edo bestelako seriotasuna, ze beste alternatiba ote dauden, ze beste alternatiba guztiak badakigu zein den. Ez dakit, eguzki, nola ikusten dituzu kontu hauek? Gogoratu behar da, Gernikako estatutua 1979an onartu zela. Korteek onartu zuten, referendum bidez onartu zen, eta geroztik ez da rekursorik onartu zitegi konstituzionalen, beraz, erabat indarrean dago. Normalean, epe diskrezional bat izaten da, kompetentzia horiek eskuratzeko, eta kompetentzia horien transferentzia barroarin da, eta hor badaude bilera tekniko batzuk. Kompetentzia gehientsuena transferitu dira, baina ez dena logikoa eta ulergaitza dena da, 26 urte pasata gero, oraindik eskumen batzuk transferitzeke egotea, eta argudio gisa erabiltzea arrazoi teknikoak eskumen horiek ez da zen transferitu. Hor ikusi da, borontate politikoa dagoelarik, akordiotara iristen da. Hor dagona da, erresistentzia ez bakarrik politikoa baita ere teknikoa ere bai. Zen Espainiako administrazio publikoaren baitan, badaude sektore batzuk, goi mailako funtzioan ere, oztopoa jartzen dituztenak eta zailtasuna jartzen dituztenak, negoziaketa bilateralak ez dezaten aurrera egin. Baina ulergaitza dena da 26 urte eta gero oraindikan hori ez gauzatu izana. Gogoratu dezagun, lege organikoa dela, bloke konstituzionalen baitan sartzen dela. Eta hori bai ala bai bete beharreko kontua dela, hori ez da negoziatu behar. Negoziatzen dena da modalitate teknikoa, baina ez eskumenaren transferentzia bera. Eta hor ikusten da, behin eta berriro, izan eskubiko izan ezkerreko alderdiak, negoziatu egin dituztera transferentziak EAJaren edota abertzaleen babes parlamentarioa behar izan dutelarik. Eta hori da momentu honetan Sánchezek gertatzen zaiona, minorian gobernatzen du, EAJaren eta abertzale Euskaldun eta Katalandarren babesa behar du, eta horren ondorioz akordioetara iristen da, baina hor ere hasiera batean adostutako kronograma ez da bete. Normalean, 2025aren bukaeran kompetentzia guztia transferituak izan ziren. Gogoratuz, 26 urte pasa direla da. Ipar Euskal Herria dagokionez, Euskal Elkargoa sortu zelarik 2017an, 2 urteren epean kompetentzia obligatorio, fakultatibo eta optatibo guztiak transferitu ziren. Eta indarrean sartu dira, 2 urtean. Orduan, EPA zertxoain luzeagoa izan daiteke Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, baina inondekin jora ezin dira ia 27 urte pasa, hori egikaritu eta praktikara eraman da.
Orduan, kasu honetan, argi dagoena da, urtarrilean 16an, azken unean Sánchez eta Pradalesen negoziaketa eta bultzadari esker lortu zen beste 5 eskumen transferitzea, oraindik badaude beste eskumen batzuk transferitzeke daudenak, eta daude 2 bereziki nahiko zailak izan daitezkeenak, alegia seguridade sozialaren, kudeaketa ekonomikoarena eta aireportu eta portuen transferentziari dagokiena, baina hor baldin badago benetako borondate politiko bat eta bultzada politiko bat ematen bazaio, posible izan beharko luke 2026an kompetentzia horiek transferitzea eta presa dago. Gogoratu dezagun, printzipioz hauteskunde generalak 2027an dira, agian hauteskunde antizipatuak izan ditezke, eta argi dagoena da PPek Voxen babesarekin gobernatzen badu, transferentzia horiek bertan bera geratzeko arrisku handia dago. Beraz, presa dago eta komeni da azken finean transferentzia horiek gauzatu daitezen eta azkenean hainbat hamarkadaren ostean Gernikako estatutua osatu da. Mikel. Bai, markada negoziatu beharra, hau da, hasieran galdetzen zenuen, zeri uko egin edo beste, lege organiko bat da, hau da, estatuak bere legea betetzeari berari ere uko egiten dio, ezta? Beraz, usteet, hor, guzkik esaten zuen bezala, negoziaketa ozein kasutan izan beharko da teknikoa, hori nola burutu, baina hori ez dago negoziatu beharrik, hori jada, orain dela 46 urte, beste legetan jasota dagoelako, ez? Hori nolabait, legez dagokio eta zegokion, jada orain dela 46 urte, kasuntan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoara eskuduntza horiek ematea, ez? Niri eskuduntzen auziai dagokionan, da, guztiak ongi etorria dira noski, baina nolabait marmotaren metafora etortzen zaiten gabe burura, ez? Eta uste honek, lehen Ubarretxenak aipatzen zituen moduak, eta uste honek frogatzen duela moduak baino nolabait harreman eredua bera dagoela agortuta, ez? Orain ere ez, 2025-erako, 2025 bukatzerako izatez, estatutuak beteta egon behartzu, baina ikusten dugu enegarren aldiz, hori ez dela gertatu, eta beste, plazo hori nolabait luzatu egin dela. Uste eredu horrek bi gabezian nabarmen dituela, ez? Nagusia da asimetria baten oinarritzen dela, askotan hitz egiten da alde bikotasunaz, ez? Eta bi aldeen arteko harreman orot definizioz alde bikoa da. Kontu da, bi alde horien artean zer nolako botere harreman dagoen. Eta kasuntan ikusten dugu argi eta garbi, Euskal Herrian edo kasuntan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan kasi eskatu egin behar dela, kasi erregutu egin behar dela, edo eta dauden baldintza politikoen arabera, negoziatzen asmatu, baina azken buruan, Estado Espainoleko balizko gobernuaren borondate arbitrarioaren menpe gaudela, ez? Borondate hobexiagoa edo kartxeagoa izan dezake, edo baldintza batzuk edo besteak izan ditzazke, eta horren arabera eskuduntza batzuk eman, edo ez. Baina kontua da, hain zuzen ere, borondate horren menpe dagoela eredu hau bera, ez? Eta beste alde batetik, gainaz ikusten dugu askotan, hain zuzen ere, asimetria hori probesten dela, era alderdikoi batean, baliatzeko auzia, ez? Bai Estatu Espainolean eta baita kasu honetan esaterako Eusko Alderdi Jeltzalea berak erizen ditzazken, interes kojunturalen menpe, eta hori nola patrimonializatu, eta lako aleginak ere ikusten ditugu, ez. Beraz, nik uste kontua dela, nolabait horren eredua bera eradatuko alin bada, Euskal Herrian bertan, Euskal Herritik bertatik ere zer egingo dugun, ez? Ezinbestean exigitu beharko da, lege organikoa bera jasotako hori betearaztea, noski, baina harreman eredu hori bera nola eraldatu daiteke, ez? Eta uste hor askotan orain antifastismoa hitz egiten dugu, fastismoaren beldurraz, Ayuso gora eta bera ikusten dugu Pradales bera ere, baina uste erronka dela, Euskal Herrian, Euskal Herriko indar harremana kontuan izanik, hemen dauden gehiengoa kontuan izanik, horiek operatibizatzea. Eta horiek martxan jartzea, eta horiek dira nire ustez politika antifasistarik eraginkorrenak, ez? Beraz, uste hor dagoela erronka, eta hor, indar egin behar dela, eta beste, gogoran izan behar dugu, Nafarroa garaiko transferentzia, pendiente dauden transferentziak ere, mai gainean, inork ez du hitz egiten, baina hor ere hitzein beharko dugu, eta uste hor, indar hori egin beharko dela, gaur bestela badirudilako,
bastakit, errotonda edo bidera burutze baten bueltaka gabiltzala, baina ez delako ikusten, ez dakit, aurrera urratxan. Haien apur bat metaforikoa da, baina eman dituzu edo azaldu dituzu red flag asko eta harreman toksikoetan mantentza inoiz ez da gomendagarri izaten. Bai, kontua da, ez dagoela separaziorako aukerarik momentuz behintzat, ez? Hau da, ez dago dibortziarako aukerarik. Orduan, kontua da, politikan ez indarrarremanek agintzen dute, indarrarreman hori nola ber egokitu daiteke, nola jarri daiteke beste era batetara, borondate arbitrario horren menpe egonez gaitezen. Badenbora gainera datorkigu beraz hemen utziko dugu goizonetako analisi maila Eguzki Urteaga eta Mikel Urdangarin. Mila esker, goizonetan gurekin izateagatik. Zuei, mila esker. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Otea Lili irratsaioak ifrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da otea eta Lilia leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Hamar minutu gutxiegi dira disko batek atzatik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12:00 eta 4:00 eta gaueko 10:00. Naiz irratia. Goizeko 10:00 dira. Indiak eta Europar Batasunak historikotzat jo duten akordio komertziala itxi dute. Munduko bigarren eta laugarren ekonomia bilduko ditu aurrekaririk gabeko 2.000 milioi kontsumitzaileko merkatuan 18 urteko negoziaketen ostean. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pille, egunon entzuleok, hala adierazi du Ursula von der Leyen Europako Batzordeko presidenteak isa sare sozialeko kontuan. Akordio guztietan garrantzitsuena lotu dutela adierazi du, bi aldeek baliatuko dutena. Hasiera baino ez dela gaineratu du eta bien arteko harreman estrategikoa indartzen jarraituko dutela. The time is right for renewal, for fresh momentum, and for opening a new chapter in EU-India friendship. And this is exactly what we have achieved together today. Thank you very much. Minutu batzuk lehenago Narendra Modi Indiako lehen ministroak baieztatua zuen bi aldeek akordioa lortu zutela astelenean negoziazioak amaitu ostean. कल ही भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट हुआ है। दुनिया में लोग इसकी चर्चा मदर ऑफ ऑल डील्स के रूप में कर रहे हैं। Gaur goizean bertan goibileran negoziazioaren ondorioak sinatzeko egingo den ekitaldia baino ordu batzuk lehenago egin dute iragarpena. Ekitaldi formal horretan Bruselak eta New Delhik itunaren arkitektura teknikoa argitzea espero da. Horren xehetasunak babestuta egon dira azken minutura arte. Esan dezakegu Europar Batasunak Indiarako esportazioak bikoiztea espero duela merkataritza libreko itun berria indarrean egotearekin batera. Ez ditu merkatuak erabat irekiko, baina Europako esportatzaileek orain arte zituzten zergak nabarmen murriztuko ditu ardoa bezalako sektoreetan.
Eta gurera etorrita, Elkar argitaletxeak ertzainak rock taldearen errepertorioa hainbat plataforma digitaletan baimenik gabe ustiatu zuela ebatzi du Donostiako merkataritza auzitegi batek. Halere ustiaketa gertatu zen aldiaren zati gehiena preskripzio epetik kanpo dagoela ondorioztatu du eta beraz ebazpenak partzialki bakarrik onartzen du taldeko 5 kideetatik 3 argitaletxearen aurka aurkeztutako demanda. Ebazpenak 21.473,05 euroko kalte ordaina onartzen die taldeko kide guztiei jasandako kalte ekonomiko eta estres emozionalagatik. Epaia ez da behin betikoa, Gipuzkoako auzitegian helegitea aurkezteko aukera dago. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta informazio praktikoari dagokionez, errepideetan duela 2 ordu inguru istripua izan da Bizkaia 30 errepideko 8. kilometroan Barakaldon eta Galdakauko norantzkoan errei bat itxi dute, horrek autopilaketak sortu ditu eta istripua dagoeneko amaituta badago ere autopilaketak mantendu egiten dira puntu horretan. Eta bestalde berriki jaso dugun beste kontu bat, 2 kilometroko autopilaketak sortu direla ere AP8ko 0 kilometroan alegia Irunen eta Baionara bidean. Eta eguraldiari dagokionez ohartarazpen bat, haizeak ez du etenik eman eta egoera meteorologikoa baldintzatzen jarraitzen du orduotan. Euskal Herri osoak abisu horiaren pean jarraitzen du bolada bortitzengatik izan ere Ingrid igaro ostean Josef ekaitza da indarrean. Haize boladek 100 kilometro orduko abiadura gainditu dute, hainbat tokitan azken orduotan, Bizkaian eta Araban esaterako goizeko 9 arte mantendu da abisu horia, Nafarroa baina indarrean jarraituko du egun bukaerara arte. Azken orduetan 156 kilometro orduko ufadak izan dira Urduñan, 140 kilometro ordukoak Matxitxako, 130koak Zerrajan eta 105koak Bilboko portuan. Eta hau aipatuta, eguraldiaren iragarpen osoa Iker Ibarluzeak ekarriko du. Depresio eguneak gertu izango ditugunez, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu astearte honetan ere. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek han-hemenka zaparrada batzuk utziko dituzte. Bereziki goiz erdian eta lurraldearen ekialdean, naiz eta mendebaldean ere bustiko duen, baina ekialdean euri gehiago izango da eta puntualki zaparradan mardule bat izango da. Ondoren, eguerdi arratsaldeko lehen orduan giroa lasaitu egingo da, naiz eta zeruan hodeiak nagusi izan, baina arratsalde erditik aurrera eta bereziki ilunabarretik aurrera mendebaldetik barrena beste fronteiska bat iritsiko da, eta fronteiska horrekin berriro ere mendebaldetik ekialdera euri pixka bat zabalduko da. Goiz partean hego-haizeak oso zakar joko du, bereziki haizegunetan eta mendi inguruetan, goiz erdian edo gehienez jota eguerdian hego mendebaldera egin eta indar dezente galduko du. Temperatura minimoak eta maksimoak ordea goraka jarraituko dute, minimoak 4 eta 14 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 9 eta 13 gradu bitartean, temperatura freskoenak ohikoa den bezala, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Guzti hauekin edituko era, eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pegi. Eta joan aurretik beti bezala agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asensio eta Goiuri Ezeitza, egunon. Egunon, Pegi. Bueno, astean aurrerantz goaz, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Tira badenetarik, Goiuri utzaude? Benago. Pegi pentsatuko du, Goiuri jandu norbaitek edo. Pixka bat denetarik izango dugu, zientziaren inguruan hariko gara, Izortze Sandin Gomezekin, aspaldi EHUko doktore eta etxeontako kolaboratzaile den Izortze Sandinekin izan gabe ginen, eta gaur hainbat gai izango ditugu izpide, edizio genetikoaren inguruan emandako bultzada, aurten ilargiari begira jartzeko urtea omen da, bestalde, potentzia handien estatu batuen Txinan eta bestelakoen ikerketa eta teknologia beharren inguruko hausnarketak eta denetarik izango dugu arekin lasai aritzeko moduan. Julen Unanu ere badator Goiuri eta azken orduko gai aldaketa egin digu, 3. gai aldaketa du gure gai sortzaileak. Kritikalariak ziren bigarren proposamena, baina orain pinguinoetaz hitz egin behar digu. Pinguinoa. Bidali digu bideo bat, non pinguino batek erabakitzen duen bere taldea abandonatzea. Ez dakit horrek zesan nahi duen, baina uste dute erabaki arraro xamarrak hartzeari buruz edo hariko zaigula Julen Unanu. Ez dakit nik zezi egitasun duen Julen Unanuek pinguinoetaz hitz egiteko. Ez da nik ere, baina ikusiko dugu. Eta irati urdaietarekin ere egongo gara. Alaxe da. Adi egon beharko dugu, intriga piztu zait pinguinon kontuagatik, bitxia izan beharko dugu, aipatzen zuena. Bai, ez dakite, oantxe bidaleko izut bideoa ikustezazun, Pegi, eta gero entzungo duzu, Julenek nondik tiratzen duen, uste dut kontrako norantzan, pixka eta ardi beltza hartalde zurian. Ondo, mila esker. Eskerrik asko zuri, Pegi. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, ondo segi, aio! Naiz irratia.